Bueno, goizeko 8:52, azken ordukoak ere errepasatuta, trafikoaren egoera errepasatuta, musika kontu ez arituko gara orain, Iker, zer dakarzu? Ikusi duela, enteratu behar dugu, Hemen, Spaceen protesta karteluan irakurri dut, eta horren inguruan ez zerbait jakin marko dugu, Bide berriari ez, holako kartel handi bat ikusi dut, orduan zeman errepideren batekin nahiko dute, eta protesta, aprobetsatu behar da, ez gara askotan pasatzen Tokio egoitaraino, paraje egoitatik, eta hemengo protestaketare aldarrekatu beharko ditu, Hortaz, bueno, enteratu beharko dugu, Benafarroan ze proiektu dagoen errepide baten inguruan, hemen ja kontrakortasunak euskaraz, hortaz hori seinalo hori izaten da normalean. Kontrakortasunak euskaraz da dira, normalean, izango da txikizio handire bat da, torralean. Jo, bat nahi, bueno, hori beste dira, kartela ikusi dut eta esan egin da. Ondo. Musikari dago kionez, ea ezagutzen duzun, kantu honen abeslarian orden. Itali ditu eguzkizpiak iariak atera du oio herri bat isiltasuna dago niri begira haizeak darama nire hiria non aurkitu behar ditu nire egiak itzalaten hasian naiz eguzki azpian aresi bat eraiki da nire buruan txiezin dezakedan katelutu bat baina denbora. Bueno, Iraia, aurkeztu ezazu zure burua. Iker, osea, nazkagarri hutsa zara. Benetan. Egin garratzeko, Baizta. Hombre, batzutan aipatu izan dugu lankideen artean zenba musikari dagoen, eta horrein artean kaso inok, zure musikari izaeraren berri bai izango zuela, baina kaso entzun nola aspaldien automatikoan igual saltatuko zuen, Ze sistema sartuta dago kantu egiten bat edo beste, baina... Bai. Ikusi izan dut noiz bait. Ze lotxa. Ez ba hori, baina kanta uste dela, gaude 2026an, ez dakit, kanta honek izango ditu 2 urte... 23koa. 3 urte ja, ostras, bueno, orain dela 3 urte ateratako... Kantu berri gaudelako. Vale, perfecto. Orain dela 3 urte ateratako 2. singlea izan zen, honen aurretik beste bat dago, gurea dena izena duena, entzun nahi baduzu ere hor xaukazue. Eta, bueno, kanta honek bukatu arte izena du, ez dugula esan. Bueno, Iker, zuk ere alduzu aurkeztu, Eta gero nik egingo izkiot koletiak. Hori, ez besteri da, zure musikakarri nahi nuen, ze aurrekoan, ia, zuzenean abestea lortu nuen. Bai. Baina, azken honen ez dakit zergatik gitarrarik gabetan ezen bilbola. Bai. Ari ginela eskaleta prestatzen, esan zidan, zapaldu egertzenik kantatzen zuzenean, eta esanean da zergatik ez duzu bihar kantatzen. Eta ez dakit, horretik ez dit esan zergatik ez duen. Nire egongo da bentzuten, eta esango dit, Iraia zergatik ez zenuen egin zenion ezer esan. Izan zen gehien bat logistika kontuagatik, enuen trasto guztiekin joan nahi, gitarrarekin joan nahi, euria egiten zuen, eniten mila gauza eukin nahi. Logistika kontuagatik ez, nagikeria. Baita ere, izan daiteke. Logistika sortzen duen nagikeria, normala dena, kontuz, Bai, beste batean. Bueno, beste batean joan gaitezke ere, zure kontzertu bat ikustera, Iraia, noiz duzu hurrengoa? Begira, orain maketa prestatzen ari gara, maketa prest daukagu, orain, kontzertuak lortzen saiatuko gara, hemendik norbait entzuten baldin badago, eta kontzerturen bat behar badu jakin ekana taldea presagoela. Eta hori, orain gure buruak diskoan grabatzean daude, eta ea, aurten behintzat zerbait kaleratzerik dugun. Begira, eta aurrerapenik egiterik bai?
Ze aurrerapen mota nahi duzu. Baina nolakoa izango den diskoa, edo... Ba, begira, justatzo ikerri esan nion, nahiko dago denetarik. Egia da gu pop rock munduan mugitzen garela, baina badaude abestiak baladagoak direnak, badaude abestiak pop rockagoak direnak, badaude rockera joaten diren abesti gehiago. Egia esan, da nahiko, bueno, kasu honetan maketa bariatua, nahiko anitza, eta egia esan, bueno, gu talde bezala, bezakit, hasi berriak izanik eta maketa ere estudio txikitxo batean grabaturik gure lokalean grabatuta, ba, bueno, nahiko harro gaude egin duguna ez, baina, bueno, ea iritziek zer dioten eta diskoa grabatzean ere, ba, zenolako ibilbide hartzen duen. Ba, zein ondo, Iraia. Bueno, zuk abixatu, kontzertua prest duzuenean eta datarik duzuenean abixatu. Hemendik egingo dugu deialdia eta gu ere animatuko gara. Perfecto, oso ondo. Ba, goizeko 8 izateko minutu eskas bat falta zaigu, Iraiaren ahotsa entzuten dugu irratian albisteak kontatzen eta orain kantuan entzungo dugu. Egun ona izan, eta Iker ondo pasa eskiatzen? Bai, Mauleko gazteluaren parean bukatuko dut, konexio. Oso ondo, zein polita. Hala, egun ona izan. Aio. Aio. Itzagera txiko ditu, amilegian, makoz betetzen dira, nire begiak zeuritaten moduan, hausiz aurpegira, baina denbora, ara partu nau, aizeari lagun eskesa ez zeko itxarote, bizirik sentitu nahiaren, bidean ondokoak ez du jekin, gauak hitzen ditu, eguzki izpiak iariak atera du, oiu herri bat isiltasun dago, niri begira haizeak darama. Informazioaren aria naiz irratian, Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Sareko bozeramalek larun batean Bilbon deituriko mobilizazioaren balorazio oso baikorra egin dute manifestazioko aldarrikapen nagusiekin berretsiz. Egia da, pozik gaudela, batez ere azken 3 urteetan eman diren aurrera pausuengatik, eta hauen handi batean guri ezetzik eragile sozial, politiko, sindikal eta euskal gizarteari zor diogu, ez? Zalo, adiola, egunon. Egunon, Pegi eta egunon entzuleok euskal presoei hamarkadez ezarri zaizkien salbuespen politiken amaiera gertuago ikusten dute saren. Lana ordea ez da amaitu eta mobilizazio eta antolakuntzarena da amaiera heldu arte begoatxak defendatutako bidea. Eta ondorengoetan ere gure lana hildo horretatik joango da, ezin delako gehiago luzatu, badelako garaia legedia anakronikoak gainditzeko, fiskaltzaren helegitea gainditzeko, bizi oso arteko kondena gainditzeko, azken finean salbuespenezko legedia gainditzeko. Eta guzti hori nola ez euskal gizartearekin elkarlanean lortuko dugu. Eskerrik asko. Eta Lakuako exekutiboak larritzat jo du berriz Espainiar gobernuarekin adosturiko 5 eskuduntzak gauzatzeko bermerik ez izatea. Ibone Bengoetxea lehendakari ordeak azaldu duenez, borondate politikoaren kontua da akordio istea. Eta lakorik ez balego, egoera ezberdin baten abiapuntuaz mintzo da. Egoera desberdin batean egongo ginetek eta desberdintasun hori izango zen politikoa eta instituzionala. Nazioarteari dagokionez, Trumpen Groenlandiaren naikeriek Danimarkaren pazientzia gortu dute. Magnateak dio, bai ala bai, irla eskuratuko dutela. One way or the other, we're going to have Greenland. Halakorik balego mundua eten egingo litzatekeela iragarki du Europa iparraldeko herrialdeak. NATOko herrialde batek bertako beste bat erasotuko lukeelako Mette Frederiksen, Danimarkako lehen ministroa. Vælger at angribe et andet NATO-land, så hører alting op. Eta Donald Trumpen interesak ez dira Groenlandiara mugatzen. Kubako agintari akordioetara heltzeko deia egin die beranduegi izan baino lehen. Estatuburuak amaitutzat eman ditu Caracassetik burutzen ziren petrolio eta diru bidalketak. We're talking to Cuba, and you'll find out pretty soon. And
Eta nazioartean ere, abenduaren 28az geroztik, Iran protestapean da, 450 hildako zenbatu dituzte inflazioaren igoera, ala rial txamponaren erorketaren sorburu duten krisian. Egunek aurrera ginala, protestek ere kutsu politiko hartu dute. Masoud Pezekian herrialdeko presidenteak esan du, protestan dauden pertsonak entzuteko prest daudela, baina Ameriketako Estatu Batuak eta Israeli hauek sustatu izana egotzi dio. من شخصا خودم هم به وزیر کشور دستور دادم. Gau honetan, sinatuko du Ursula von der Leyenek Mercosur akordioa Paraguain, ostiral honetan, Europar Batasuneko 27 herrialden gehiengoak tratatu komertzialaren alde bozkatu baitzuen 25 urteko negoziaketen ostean. Akordioaren bitartez, Argentina, Brasil, Paraguai eta Uruguain ekoizten diren produktuek 4.700 milioi euroko murrizketa izango dute arantzeletan. Eta testuinguruenetan errepidetara joko dute Euskal Herriko laborariek atakan, hain zuzen Araban, Ataka elkarte kolaborariek Abat errepideren eskuin erreia okupatuko dute 2 norantzetan, Elbe sindikatuak Landetako Konfederazion Paisan, Biarnoko Konfederazion Paisan eta Landetako Modef sindikatuek elkarretaratzea deitu dute orduenetarako Baionako Grand Baskeko merkatalgunean. Iesian joan direnak A63 errepidean izan diren laborari sindikatuak dira, gaueko ordubietan utzi dute A63 autobideko blokeoa Jean-Marie Girier prefeta bertan izan ostean. Eta kirolen aipamen bat ere egin beharra dugu izan ere, olatu erraldoi baten pare jardun zuten Lasok eta Albizuk atzo Gasteizko 20 pilotalekuan erritmo oldarkor batekin pareko guztiak astinduz. Jakak eta iztuetak lehen bostantuetan mantendu zituzten aukerak hortik aurrera ezinan aritu ziren egoerak guztiz gaindituta. Bere joko atera eta bueno, gu pozik ez, azkenen ari gara gozatzen, frontoian, kantxan, eta, bueno, astean zehar, eta, bueno, horrekin gelditzen gara. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko jazoerarik? Aipatu berri dugu pegi gaur adi ibili beharko garela errepideetan, aipatu duzu Ataka, Arabako eta Trebiñuko nekazarien elkarteak protestak deitu dituelako Abat errepidean Europar Batasunak eta Mercosurrek sinatuko duten merkataritza akordioaren aurka eta Ipar Euskal Herrian ere lehen sektorea protestan ari da. Azken asteetan gaurko ere protestak deitu dituzte, goizeko 8:00 aurrera A63 eta A64 errepideetan. Momentu honetan muga irekita dago AP8an 0. kilometroa Iruneko Baiona Irunen, Baionako norantzan, hala ere 5 kilometrotako autopilaketa daude AP8an eta 2 kilometrotakoak N121A errepidean. Batentu zibili beharko da bertatik igaro behar izan ez gero. Eguraldiaren ondinorako guztiak Ikerri Barruzeak. Eguraldi lasaiak jarrepena izango du asteari ekiteko. Goizean erditako mailako hodeiak agertuko dira zeruan, baina ostarteekin tartekatuko dira eta eguraldia atsegina izango da. Eta arratsaldean beste horrenbeste izango da, erditako mailako hodeiak ostarteekin tartekatuko dira. Hodei hauek ez dute inolako ondoriorik ekarriko eta eguraldi lasaiarekin emango da arratsaldea eta halaxe amaituko da eguna. Haizeak hego mendebaldetik joko du, baina indar hartuko du bereziki egunaren bigarren zatian eta bolada zakarrak edo oso zakarrak utziko ditu bereziki mendebaldean haizegunetan eta mendi inguruetan. Temperatura minimoek gora egingo dute, orokorrean 3 eta 10 gradu bitartean errendituko dira. Maximoek aldiz koskatxoa da ere behera egingo dute, Kantauriar isurialdean 11 eta 14 gradu bitartean errendituko dira maximoa. Eta hego isurialdean aldiz 7 eta 12 gradu bitartean temperatura maximoetan baxuenak, Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean. Jarraizburua teknikan urtarrilak 12 da, astelena. Informazioaren aria. Sareko bozeramalek larun batean Bilbon deituriko mobilizazioaren balorazio oso baikorra burutu dute, manifestazioko aldarrikapen nagusietako bat berretxiz gertuago dela Euskal presoi ezartzen zaien salbuespeneskotasunaren bukaera eta sinetsita dute akabera hori 2026an gauzatu daitekela. Bilboko udaletxearen aurrean baloratu du sare herritarrak bezperan ezin da gehiago luzatu lelopean Bizkaiko hiriburuko kaleak zeharkatu zituen manifestazio jendetsua. Begoatxa. Zentzu horretan, goraipatu nahiko genuke atzo atzeman genuen eta bestetan ere atzeman izan dugun ideologia aniztasuna, ideologiaren gainetik giza eskubideen defentsa nagusitu zen.
Era berean, pozik agertu da atxa bizikidetzaren alde ekindako ibilbidearekin, batez ere azken 3 urteetan. Egia da, pozik gaudela, batez ere azken 3 urteetan eman diren aurrera pausuengatik, eta hauen handi batean guri ezetzik eragile sozial, politiko, sindikal eta euskal gizarteari zor diogu, ez? Hortaz, euskal presoei hamarkadez ezarri zaizkien salbuespen politiken amaiera gertuago ikusten du sarek. Lana ordea ez da amaitu eta mobilizazio eta antolakuntzarena da amaierara heldu arte atxak defendatutako bidea. Eta ondorengoetan ere gure lana hildo horretatik joango da, ezin delako gehiago luzatu, badelako garaia legedia anakronikoak gainditzeko, fiskaltzaren helegitea gainditzeko, bizi oso arteko kondena gainditzeko, azken finean salbuespenezko legedia gainditzeko. Eta guzti hori nola ez euskal gizartearekin elkarlanean lortuko dugu. Eskerrik asko. 65.000 lagun elkartu ziren larunbat honetan, autonomia kaletik Bilboko udaletxeraino, eta Naiz irratiare bertan izan zen saio berezia izan genuen. Bilboko kaletatik gaurkoan izango den manifestazio hemen zuzenean Naiz irratian entzuteko aukera izango duzue, kontakizuna egingo dizuegulako, 4 dira eta ordu bete barru hasiko da hain zuzen Lakasilan. Jende hasi da biltzen, betxatzen dugu manifestazioaren antolaketan parte hartuko den jendea dela nagusiki, ez? Bai, egitea da hamarnaka ehundaka jende izango deula bolondres lanetan eta oso garrantzitsua dauen lana, noski oso eskertua gaude, bestela holako manifestazio bat ezin aterako genuke aurrea. Txanda txarrak daude, baina kenduta guraldia momentuz nahiko lasai zabiltza, ezta? Bai, lasai gabiltza, oraindik jende ari da etortzen txandara, guri tokatzen zaigun txanda da, kuestazio txanda, orduan ari gara apur bat, jendea biltzen hemen euripean, estalpera bideliko ditugu orain, apur bat antolatzeko jende dana, eta joateko kokatzen kalean zehar, diru bilketa hori egiteko. Guztiantzako berdintasuna bai legealdian bai aplikatzerakoan legeak egin behar dugula, eta hori guk ulertzen dugu hemen ez dela ematen. Ez dago gure ustez inolako azalpen politikorik, inolako azalpen jurikorik hemen gertatzen den salbuespen hau justifikatzeko. 15 urte betetzera dijoaz eta bere aktibidadea utzi zuenetik, eta garaiz kanpokoa da gaur oraindik ere hemen egon behar izatea, eta zoritxarrez gauden egoeran topatzea eta neurri gehiago ez ematea, preso eta ieslarien etxeratze bide horretan dauden oztopoak gainditze bidean jartzeko. Des de Catalunya, el tema dels presos polítics bascos és un tema que ens concerneix de forma molt directa. Els drets dels presos polítics bascos han de ser respectats i, a més, el que hem d'insistir en aquest punt en el que ens trobem és que no és acceptable el règim penitenciari extraordinari que encara estan patint els presos polítics bascos. Des d'Esquerra Republicana hem volgut estar un any més aquí a Euskal Herria acompanyant els companys del poble basc. Bueno, en un momento en el que la Internacional del Odio intenta desplegar sus políticas de utilización arbitraria de la violencia, nos parecía muy importante estar hoy en Bilbao y acompañar a la gente de Sare. En este momento global donde los derechos de todos y todas, donde aquellos derechos básicos están siendo directamente cuestionados o son papel mojado, pues es más importante que nunca estar aquí defendiendo los derechos de todos y todas. Que los derechos fundamentales de las personas que están presas a día de hoy pues sean respetados y que los derechos básicos de estas personas no sean un impedimento para que en Euskadi haya realmente una situación de convivencia plena, real, de paz, de democracia, que es lo que todo el mundo quiere. Por lo tanto, desde el BNG entendemos que estas reivindicaciones son necesarias y que las administraciones competentes deben ponerse las pilas de una vez para acabar con esta situación que viven los presos y las presas en Euskal Herria. Informazioaren aria. Goizeko 8 eta 11 egungo giro politikoaz sorturen zuzendaritzan egindako ibilbideaz, gure mugetatik edatzen ari den testuinguru kezkagarriaz, ala Euskal alderdien artean herriak behar duen lankidetza lortzeaz mintzatu da EH Bilduko parlamentari eta ekintza eta sortuko idazkari nagusi orain artean. Iñaki Soto Garako zuzendariarekin izandako elkarrizketan. Astelehen honetako Gara egunkarian duzu irakurgarri eta bertan topatuko dituzuen zenbait gako bildu dizkigu Egoi Belategi lankideak.
Europako justiziak legez kanpoko joduen bateragune auzia zela medio espetxetik igarostean, abagune historiko batean paper erabakigarri bat jokatzea egokitu zitzaion Arkaitz Rodriguezi sortuko idazkari nagusi bezala. Begirada atzera botata, balantze positiboa egin du elkarbizitzari eta politika independentistari egindako ekarpenaz. Nik oso balantze baikorra egiten dut azken 15 urtetako ibilbideaz. Uste dut lan handia egin dugula, sortu ezker abertzalean, nazio askapen mugimendua osatzen dugun ehunka lagun, milaka lagun horiek, ez? Uste dut aurrerapen handiak egin ditugula nazio askapen prozesuan. Hasteko eta behin, ziklo aldaketa, estrategia aldaketa, izan zena konsolidatuta, presoen auzia desblokeatuta eta presoen auziaren erresoluzioan urratxe handiak eginda, EH Bildu eta EH Bai, irabazle batzuen eraikuntzari ekarpen kualitatibo bat eginda. Aurretik dituzten erronka guztietaz ahaztu gabe, ezker independentista sendo heldu da ziklo politiko eta sozial berri honetara eta bide beretik lanean jarraitzera deitu du Rodriguezek, 3 aukera handi identifikatuta elkarbizitzaren, kudeaketa politikoaren eta naziogintzaren esparruetan. Horren ondorioz uste dut nazio askapen prozesua une gako batera ekartzea lortu dugula. Guk 3 aukera potentzial handi identifikatzen ditugu, zentzu horretan. Batetik badago aukera, potentziala presoen auzia eta oro har gatazka, ondorioa behin betiko konpontzeko. Bigarrenik badago aukera ezkerreko independentismoak herri honetako instituzio gorenetako gobernuetan ere sartu izan dadin, horrek ere suposatuko lukeen guztiarekin, eta 3. Badago aukera, beti ere potentziala, berriro diot, estatuse arloan eta burujabetza arloan, jauzi bat egin ahal izateko, ez. Orain arte sorturen herrigintzako idazkari izan den Xabi Iraola 32 urteko igeldoarra proposatu du alderdiak Arkaitz Rodriguezek sortun utzitako lekukoa hartzeko. Ezusteko handirik ezean irailaren 21-tik 23-ra aukeratuko dute idazkari nagusi sorturen 4. kongresuaren baitan. Herriaren alde eta oinarritik lan egingo duen buruzagi politiko izango dela uste du Rodriguezek. Nabarmenduko nuke bere gaitasun politikoa, arnaz luzeko hausnarketarako bere gaitasuna, nabarmenduko nuke halaber bere herrigintzarako zena, eta urte luzeetan herrigintzan jardun izana, ekarpen handia egin du esaterako sortuk azken urteetan arlo estrategiko ezberdinetan egin dituen hausnarketetan, hala nola hezkuntzaren eremuan, hizkuntzarenean, migrazioarenean, eta zentzu horretan uste dut badela hemendik aurrera, sorturi eman diogun ezaugarritzeari eta sortuk nazio askapen prozesuari egin beharreko ekarpen horri dagokionez, izan dezakegun pertsonarik aproposena. Nahikoa da nazioartean gailentzen ari den militarismoa eta politika erreakzionarioen gorakada ikustea, baita Euskal Herrian ere nagusitzen ari den giro politiko kezkagarriari erreparatzeko. Baina atxekabeari tarterik ez dio eman nahi Arkaitz Rodriguezek konbentzituta baitago Euskal Herrian aldaketa politikorako eta herrialde gisa aurrera egiteko aukerak ematen direla, beti ere ordezkari politikoak herriaren beharrekin lerratzen badira alderdikerien gainetik. Gu konstatatzen dugu, batetik eskuin muturraren gorakada, munduaren luze zabalean, baita gaur-gaurkoz Euskal Herria menpean duten estatu bietan ere, baina aldi berean konstatatzen dugu Euskal Herrian posible dela, Guk konbentzituta gaude Euskal Herrian posible dela, aldaketa politiko eta soziala. Posible dela guztiz bestelako errealitate baten eraikuntza, Horretarako
esaten duguna da, gai izan behar dugula, edo izan beharko genukeela, bulkada nazional berri bat martxan jartzeko, eskalandiko erreakzio bat, ez. Eta jarraitu beharreko bide horria zehazteke badago ere, atzera begirako eginez, aurrera buru altxatuta egitearen aldekoa da Arkaitz Rodriguez, arazo ugarirekin bai, baina gaur egun lortutakoak herri bezala, batuta jardutetik lortu baitira, eta hala beharko du ere aurrerantzean. Bada, herri honetako, eragile politiko, sozial, instituzional, nagusien indarrak, artikulatzeko eta norabide berean nolabait lerrokatzeko, herri honek aurrera egin duelako gehien, edo bestela esan da gehien aurrera egin duelako, bere gaitasun komunitarioak eta instituzionalak lerrokatzeko gauza izan denean, ez. Beraz, guk uste dugu hori badagoela, ez, esperantzanako motiborik, esperantza ulertuta ez termino naifetan, baizik eta herri honekiko konpromisoa, antolakuntza eta borrokaren terminoetan. Eta lakoako exekutiboak berriz, Larritza jo du Espainiar gobernuarekin adosturiko 5 eskuduntza gauzatzeko bermerik ez izatea. Ibone Bengoetxea lehendakari ordeak EITB-ri azaldu dionez, borondate politikoaren kontua da akordistea. Halakorik ez balego, egoera ezberdin baten abian puntuaz mintzo da. Uztailean, Pedro Sánchez eta Imanol Pradalesek sinaturiko 5 transferentziak 2025ko abenduaren 29an eskuordetu behar ziren. Ez da halakorik egon, eta bigarren aukera ostiral honetan izango da urtarrilaren 16an. Eskuduntza hauek dira langabezia prestazioak, gizarte segurantzako familia prestazio ez kontributiboak, itsas salbamendua eskola segurua eta Barakaldoko makinerian egiaztapen zentroa. Ibone Bengoetxea lehendakari ordeak kezka azaldu du eskuduntza hauen eskuordetzeaz. Ostiralean behar bada inork ez duen nahi egoera batera helduko bagina, beste irakurketa bat egin beharko genuke, zeia orduan ezin dugu egotzi erantzukizuna edo errua arazo teknikoei, edo desadostasun teknikoei, edo xehetasunei, edo epeei. Honek beste irakurketa bat eskatuko luke. Eskuduntzarik ez balego, Euskal Exekutiboak bestelako egoera batean kokatuko luke bere burua. Egoera desberdin batean egongo ginetek eta desberdintasun hori izango zen politikoa eta instituzionala. Informazioaren aria. Trumpen Groenlandiaren nahikeriek Danimarkaren pazientzia gortu dute. Magnateak dio, bai ala bai irla eskuratuko dutela. Halakorik balego, mundua etengo litzatekela iragarri du Europa iparraldeko herrialdeak. NATOko herrialde batek bertako beste bat erasotuko lukelako. Ez dago egun, Errusiala Txinako armadarik Groenlandiako uretan, aldiz Ameriketako estatu batuek indar militarrak 1941 urteaz geroztik dauzkate, babesaren truke Danimarkako enbaixadoreak soldadu estatu batuarren presentzia onartu zuen nazien beldur. Eta jada, 85 urte igaro dira, eta Donald Trump egungo Ameriketako estatu batuetako presidenteak dio, Groenlandia estatu batuarrena izango dela bai ala bai. One way or the other, we're going to have Greenland. Magnateak ziurtzat ematen du, Inuiten lurraldearen esku hartzea. Honen aurrean, Mette Frederiksen Danimarkako lehen ministroak esan du bidegurutzean daudela. Ameriketako estatu batuek mendebaldeko aliantzari eskua botatzen badio mundua eten egingo delako. Vælger at angribe et andet NATO-land, så hører alting op. Ez dirudi, ohartarazpena asko axola zaionik Donald Trumpi, bere esanetan NATOko salbatzaia bera da, kazetariei oroitarazi dienez, bere eskakizunei esker Aliantza Atlantikoaren parte diren herrialdek, barne produktu gordinaren 5% bideratzen dute bertara. It was 2% and they didn't pay, now they're paying 5%. I'm the one that saved NATO. You wouldn't have NATO if I weren't president. Groenlandian, aho batez erantzun dute bertako legebiltzarreko alderdiek. Adierazpen bateratuan berretsi dute, ez dutela, estatu batuar ala daniar izan nahi, Groenlandiarrak izan nahi dutela. Gogora ekarri dute, 2009 urteko autonomia estatutuak erreferendum bidezko autodeterminazio eskubidea jasoa duela, eta herritarrek bakezkaz bizi dute egoera. Arritzau, albiste agentziak eskaturiko inkesta baten arabera, galdekatuen 98%ak uste du Ameriketako estatu batuek indarrez hartuko dutela irla. Eta hain zuzen, Donald Trumpen interesak ez dira Groenlandiara mugatzen. Kubako agintariei akordioetara heltzeko deia egin die, beranduegi izan baino lehen.
buruak amaitutzat eman ditu Caracasetik burutzen ziren petrolio eta diru bidalketak. We're talking to Cuba, and you'll find out pretty soon. And one of the things I want taken care of, and one of the groups I want taken care of, are the people that came from Cuba. Iraia Kanra, egunon? Egunon pei eta unen entzuleak magnataren arabera elkarrizketetan daude Kubarekin eta aintzat hartuko dituen gizataldeetako bat Irlatik estatu batuetara joan diren pertsonak izango dira. Miguel Díaz-Canel Irlako presidenteak esan du Kuba nazio askea dela eta estatu batuaken erasopean izan dela azken 76 urtetan. Ameriketako estatu batuetako presidenteak arroputz hitz egiten du nazioarteaz, baina bere etxean badu zeregina. 2026 urte hasi zenetik 10 tiroketa masibo izan baitira Ameriketako estatu batuetan, azkena asteburu honetan Mississippi estatuan 6 hildako utziz. Pasaden asteazkenean beste bi lagun ere hil zituzten Utah izandako beste tiroketa batean. Upon arrival, deputies discovered the gunshot wounds to the head. The men were pronounced deceased by Clay County. Estatu batuetako hegoaldeko Mississippi estatuan 6 lagun hil dituztela baieztatu dute Clay konderriko agintariek eta 24 urteko tirotzailea atxilotu dutela. Ikerketa abian dutela zehaztu dute erasoaren atzean egon litezkeen arrazoiak argitzeko. Iturri ofizialek xehetasun gehiago emateko zain tokiko hedabideek zehaztu dute lagun hauek 3 leku ezberdinetan tirokatu zituztela ostiraletik larun baterako gauean zehar eta hildakoen artean haur bat legoke. Hilketa hauek Utah estatuko Salt Lake Cityn beste tiroketa bat gertatu eta egun gutxira gertatu dira. Tiroketa horrek gutxienez 2 hildako eta 6 zauritu utzi zituen pasaden asteazkenean. Eliza mormoi baten kanpoaldean hileta bat egiten ari zirenean. Gutxienez 8 zauritu eragiten dituztenean tiroketa masibo gisa erregistratzen dira ofizialki. Halako 10 tiroketa egon dira estatu batuetan 2026ko lehen 10 egunetan. Eta nazioarteari dagokienez ere, abenduaren 28 geroztik Iran protestapean dela ekarriko dugu gora. 450 hildako zenbatu dituzte, inflazioaren igoera ala Real txamponaren erorketa sorburu duen krisian. Egunek aurrera ginala, protestek ere kutsu politiko hartu dute. Zehazki, Masud Pezeskian, herrialdeko presidenteak esan du protestan dauden pertsonak entzuteko prest daudela, baina Ameriketako estatu batuek eta Israeli hauek sustatu izan agotzi dio. من شخصا خودم هم به وزیر کشور دستور دادم. Egoera honen aurrean Donald Trump, Ameriketako estatu batuetako presidenteak esan du, herrialdean esku hartuko duela protestek bere horretan jarraitzen badute. Onartu du ere, Iranek negoziatu nahi duela. But we may have to act because of what's happening before the meeting. But a meeting is being set up. Eta Norvegian egoitza duen Iran Human Rights gobernuzkanpoko erakundeak baieztatu du iturri zuzenen bitartez 192 lagun hil direla duela 2 aste hasi ziren Irango protestan. Bertan bizi diren lekuko askok ordea, hildakoak milaka izan direla ohartarazi dute. Moralaren poliziak 2022an eraildako Masa Amini gazte kurduarekin paralelismo argi eginez, azken orduetan Rubina Aminian 23 urteko gaztearen izena zabaldu da Iranen eta bertatik kanpo. Urtarrilaren 8an hil zuten tiroz jatorri kurdua zuen gaztea Teheranen protesta batean parte hartzen ari zenean. Iran Human Rights gobernuzkanpoko erakundeak bere amaren lekukotasuna zabaldu du. Aminianen amak ziurtatu baitu soilik bere alaba zegoen gorputegian 100 hilotz ikusi zituela. Une honetan interneta eteteko agindua eman du Irango estatuak eta telefono bidezko komunikazioak nabarmen murriztu dira. Edozein kasutan hildakoen kopuru ezberdinak aipatzen diren arren, erakunde humanitario guztiak ari dira etengabe hildakoak zenbatzen. Polizia tiro egiten ari da herrialde osoan zehar manifestarien aurka, baina gatazkak izan dezaken gorakada da une honetan kezka nagusia Irango gobernuak salatu baitu gutxienez segurtasun indarretako 7 kide hil dituztela azken egunetan. Protestaldia hasitzenetik ia 2 astera egin du lehen aldiz nazioaren aurrean herrialdeko buruzagi goren Ali Khamenei ayatolak. Hortik aurrera ez usteko gutxi, irandarrek egindako aldarrikapenei ez, Israel eta estatu batuen ustezko interes ezkutuei egin baitie referentzia. غلط میفهمه مسائل رو محاسبش اشتباهه و غلطه. اون روزم Errepresioa ez badute eteten herrialdea erasotzeko Donald Trumpek egindako mehatxoaren aurrean, Khameneik esan du estatu batuetako presidentea dela eskuak odolez egindu dituena Iran eta beste herrialde batzuk bombardatuz. هم که پشتیبان رژیم پهلوی بود هم پهلوی
Arago joan da Jamenei eta ziurtatu du Reza Pahlavi bigarrenarekin harremanetan dagoela Washington botere aldaketa sustatzeko Iranen. Reza Pahlavi, Mohamed Reza Pahlavi Irango azken Shah edo enperadorearen ondorengoa da bere tronua berreskuratzeko asmoa duena. Pahlavitarrek Iranen agindu zuten 20. mendeko zati handi batean zehar. Estatu Batuen gertuko aliatu ziren eta mendebaldezaleak baina markadez inposatu zuten erregimen autoritario eta bortitzak 1979ko iraultza islamikoa eragin zuen gaur egungo Errepublika Islamikoa ekarriko zuena. جمهوری اسلامی و دستگاه فرسوده و شکننده سرکوبش را Pahlavitarren oinordekoak greba orokorrera deitu du Estatu Batuetako erbestetik. Baina egiari zor, Pahlavitarren itzulera ez dago herritarren lehentasunen artean eta Errepublika Islamiko eta monarkiaren arteko lehiarekin zerikusi gutxi dute irandarren aldarrikapenek. Protestak Teherango bazarrean hasi ziren abenduaren 28an jada larria zen krisi ekonomikoari eta inflazioari lehorte historiko bat batu zaionean murrizketa sakonak egitera behartu duena. Masa Amini gazte kurduaren heriotzaren ondoriozko protestekin gertatu zen bezala, emakumeen gidaritza erabakigarri izaten ari da eta Irango gobernuaren errepresioa itzela beste behin ere. Eta nazioartetik ere esango dugu, eten egin dira Siriako armada eta FSD milizia kurdu arabiarren arteko borrokak. Su-eten baten bitartez, Alepotik irten ari izan dute Siria Demokratikoko indar kurdu arabiarrek 23 hildako eta 100 zauritu izan dira borroketan. Borrokak eten arren Masloun Abdi indar kurduen buruak beretsi du, ez dituztela kurduen gaineko alde bakarreko soluzioak onartuko. Halaber, Siriako armadak gerra krimenak burutu dituela eta estatu islamiarrarekin elkarlanean ibili dela salatu dute. Eta Israelek su-etena urratu du berriro ere, 4 palestinar hil dira igande honetan Israelek Gaza hiriaren eta Jan Yunisen aurka egindako erasotan. Bien bitartean, Ameriketako Estatu Batuak Gazako bake batzordeko kiden izendapena azkartzen saiatzen ari da. Israeldarren tiroek palestinar bat hildute Gazako Zeitun auzoen eta beste bat Altufa auzoan Wafa albiste agentzia palestinarrak jaso duenez. Jan Yunisen ere Israelgo indarrek 2 palestinar hil dituzte asteburu honetan. Israelen erasoldiak aurrera jarraitzen duen arren, Bishara Baba Trumpen administrazioko negoziatzaileak aurreratu duenez, datorren astean iragarriko dute Gazarako bake batzordea. Beste estatu buru eta gobernu buru batzuek osatuko dute hau Trumpen presidentetzapean. Behin bake batzordea osatuta, Hamasen Gazarako exekutiboa ordezkatuko duen gobernu bateratuko da, bakea mantentzeko indar bat bidaliko da, eta atea irekiko zaie berreraikuntzarako inbertsioei eta funtsei. Eskerrik asko Ireia. Gero arte. Informazioaren aria. Goizeko 8:30 gau honetan sinatuko du Ursula von der Leyenek Mercosur akordioa Paraguain, ostiral honetan Europar Batasuneko 27 herrialden gehiengoak tratatu komertzialaren alde bozkatu zuen 25 urteko negoziaketen ostean. Erabakia gehiengo kualifikatua sartu da. Frantziako estatuak, Irlandako Errepublikak edota Hungariak errefusatu baitute. Italiarena izan da, azkenean boto erabakigarriena eta Pedro Sánchezen Espainiako exekutiboa dago merkataritza akordio hau gehien defendatzen dutenen artean. Akordioaren bitartez, Argentina, Brasil, Paraguai eta Uruguain ekoizten diren produktuek 4.700 milioi euroko murrizketa izango dute arantzeletan. Akordioak kezka sortu du lehen sektorean eta honen aurrean Europako batzordeak mekanismoa ere ezarri du lehentasunezko sarbidea eteteko zenbait nekazaritza produkturentzat, hala nola abelburu, hegazti eta azukrentzat. Testu inguru honetan baitan ere, errepidetara joko dute Euskal Herriko laborariek. Araban, Ataka elkarteko laborariek Abat errepidearen eskuin erreia okupatuko dute 2 norantzetan, eta Ipar Euskal Herrian Elbe sindikatuak Landetarako Konfederazion Paisan eta Biernoko Konfederazion Paisan zein Landetako Modef sindikatuek elkarretaratzean deitu dute goizeko 8:00 Baionako Grand Baskeko merkatal gunean. Zehazki, baita ere, IESean joan direnak 63 errepidean izan diren laboraria sindikatuak dira. Gaueko ordubietan utzi dute 63 autobideko blokeoa Jamari Girier prefeta bertan izan ostean eta debekua izan ezarri ostean. Baitare, esango dugu, Elbe, Konfederazion Paisan eta Landetako Modef sindikatuek deituriko elkarretaratzea ere debekatu zuela, ekimen hau ere debekatu zuela prefetak eta honen ostean protesta bokaleko portura eraman dutela. Gainera, aste honetan baita ere, esango dugu,
dermatosi nodular kutsakorraren aintzinan sentitzen duten babesgabetasunagatik ere, ENBA, ENE eta UACNA sindikatuek mobilizazio amankomuna antolatu dutela, heldu den urtarrilaren 15erako ostegunean Irun eta Hendaia arteko mugan. Horiek ala, esango dugu, kontu ekonomikoetan baita ere, pasaden urtarrilaren lehenan, Bulgaria euroguneko kide bihurtu zela eta Europako batasuneko herrialderik txiroeneko presidenteak hau urrats historikotzat jo du. Egoera zaila bizi du Bulgariak, kargua utzi berri du gobernuak, aurrekontuak luzatu egin dituzte eta euroa sartzearekin bat, prezioen gorakadaren beldur dira. 19 urte dira Bulgaria Europako batasunaren parte dela, baina orain euren txanponetik eurora pasa dira. 6,3 milioi biztanle ditu eta LEV izeneko moneta iragana da iadanik. Gobernutik arrakastako mezuak izan dira, baina egoera ez da xamurra. Pasaden abenduaren 11an gobernuak dimisioa eman zuen, aurrekontuak behin eta berriz luzatzen ari da exekutiboa eta 5 urtean 8. hauteskunde aurreratuak egingo dituzte martxoaren amaieran. Urtarrilan zehar, LEV txamponarekin ordaintzen jarraitu halko dute bulgariarrek. Europatek ia 2 leba balio ditu, bertako ekonomilariek Europan guztiz integratzeko azken urratsa delako aipatuz. Alabaina honek aukerak zabaldu bai, baina egiturazko aldaketak izatera bultzatuko ditu ere. Ekoizpenaren produktibitatea eta hezkuntza dira iraultza handienak behar dituena. Herritarren artean kezka nagusiena da egunerokoan erosten dituzten produktuen prezioak igotzeko probestuko dutela isilean askok. Baina esanez izatez euroaren legea badago eta euroan sartzerakoan horrelako jukutriak zigortu egiten ditu, prezioen borobiltzeak gainera bezeroen mesedetan izan behar dutela dio legeak. Bertako jarduneko presidenteak adi egongo direla esan du, baina bereziki nekazal eremuetako adinekoen artean espero dira arazo gehien izatea. Eta nazioarteko diru funtsaren baieztapenaren zain, Indiak dio jada munduko 4. ekonomia dela. 3 urteren buruan, Alemaniare gainditu nahi du, baina per capita barne produktu gordina oso txikia da oraindik, eta kalitatezko enplegua sortzea erronka da herrialdearentzat. Munduko herrialderik populatuenetako agintariek espero dute halaber, datozen 3 urteetan Alemania ere gainditzea eta horrela munduko 3. ekonomia bihurtzea Ameriketako Estatu Batuen eta Txinaren atzetik. Txostenaren arabera 4,18 bilioi dolarreko barne produktu gordina izan da Indiak Japoniari aurre hartu dio munduko 4. ekonomia gisa eta datozen 2 urte eta erdi edo 3 urteetan Alemaniari 3. postua kentzeko bidean doa. Agintarien ebaluazio baikor hori, Ameriketako Estatu Batuek Indiari Errusiako petrolioa erosteagatik ezarritako muga zerga altuek eragindako kezka ekonomikoak gorabehera gertatu da. Zehazki, Donald Trump buru duen administrazioak 50% zerga ezarri zian abuztuan Indiako importazioi. New Delhiko exekutiboak Txinarekin dauzkan tentsio geopolitikoek ere baldintzatzen dute haren jarduna eta sozio berriak bilatzera bultzatzen dute herrialdea. Hain zuzen, Indiako gobernuak azpimarratu nahi izan du, hazkunde horrek erresilientzia islatzen duela, merkataritza globalean ziurgabetasun iraunkorrak dauden bitartean. Bestalde, Indiako merkataritza ministroa eta Europako Batasuneko merkataritza komisarioa Bruselan elkartu ziren ostiralean, aldebiko merkataritza libreko itunaren korapilloa askatzen saiatzeko 2025. urtea amaitu baino lehen akordioa sinatzeko konpromisoa hartu zuten iragan irailean Narendra Modi, Indiako lehen ministroak eta Ursula von der Leyen, Europako batzordeko presidenteak, baina ez zuten adostasunik lortu. Nekazaritza babestea Indiaren ohiko marra gorrietako bat da itun guztietan, enpleguari dagozkionez produkzio sektore nagusia delako. Kirol aria, naiz irratian. Olatu erraldoi baten pare, jardun zuten Lasok eta Albizuk atzo Gasteizko hogeta pilotalekuan, erritmo oldarkor batekin pareko guztiak astinduz. Jakak eta iztuetak lehen 5 tantoetan mantendu elzituzten aukerak, hortik aurrera ezinean ibili ziren, egoerak guztiz gaindituta oinatz Aizpuru, egunon? Egunon Pelle eta entzule guztia, bai, olatu erraldoia zuk esan duzun modua, sasoiko daudela erakutsi dute beste behin Bizkarreta gerendaingoak eta ataungoak. Alegia Lasok eta Albizu garaipen gozez eta zirrikiturik ere ez dute erakusten partidaz partida. Binagako txapelketako multzoko faseak 9. jardunaldia betez duen horretan
Aipatu moduan Gasteizko Goita pilotalekuan erritmo oldarkor batekin aritu ziren. 8. garaipen eskuratu zuten eta hurrengo jardunaldi irabaziz gero finalerrietarako txartela jadanik lor dezakete. Unai Laso. Dute bere jokoa atera eta bueno, gu pozik ez, azkenen ari gara gozatzen, frontoian, kantxan, eta astean zehar, eta horrekin gelditzen gara. Bestelako kirol kontuetan berriz, esan Kosner Baskonia landutako garaipena lortu zuela atzo basket Gironaren kontra Fontajaunen 85 eta 84 irabazi zuten gasteiztarrek eta horrekin ligako 5. jarraian izan dute hurrengo Errege Kopa jokatzeko ia behin betiko urratsa eman dute. Paolo Galbiratiren mutile 9. baino 2 garaipen gehiago dituzte eta oraindik besteak baino partida bat gehiago jokatu behar dute. Clement Frisch, Trent Forrest, Rodion Kurux eta Timothy Lubaui izan ziren ACB-ko 5. garaipena jarraian lortzeko Baskoniaren jokalari esanguratsuenak. Eta azkenik eskubaloi kontuetan, Malagan jokaturiko partidua galdu zuen atzo, Betionakek 25 eta 23, Nafarrak aseratik markagailuan atzetik izan dira eta ez dute lortu sekula partiduaren kontrola. Defentsa gogorrarekin saiatu ziren, Miguel Etxeberriaren neskak Malagako eskubaloi taldearen aurka egiten, baina esan bezala ezin izan dute ezer egin. Asteazken honetan, Valladoliden kontrako norgehiagoka izango dute atarrabia. Eta 14 urte dira, jada Txillardegi izendu zela eta 14. aldiz eskatu dute Donostiako udal liburutegiari bere izena jartzeko. Antiguan, igande honetan egindako ekitaldia berezia izan zen, hilberri den Jone Forkadari ere omenaldia egin ziotelako, etengabeko militantea, injustizia ororen aurka egin zuena, eta bien ekarpen handiaren gaurkotasun azpimarratu zuten. Idazle politikari eta euskaltzalearen horma irudia fasistan Marko Gorriz zikindu esnatu zen bezperan, eta ez zuten ekitaldirako garbitu erasoa ikus zedin. Jose Luis Enparantza Txillardegi omendu, eta harentzat aitortza instituzionala eskatu zuten. Bildu gara Txillardegi omentzeko eta instituzionalki behar duen aitortza izan dezala aldarrikatzeko ere bai. Dakizuenez, Donostiako idazleek eskaera egin zutenetik, udal liburutegi nagusiari Txillardegi izena jar diezaioten eskatzen dugu. Aurtengo ekitaldia ezberdina izan da, berezia Jone Forkada aktivista, gure herriaren eta hizkuntzaren alde Txillardegiren eskuz esku lan egin zuena justiziaren aldeko borroka guztietan ibilia ere omendu baitute. Pako Sudupek hartu zuen hitza, euskal filologoa, idazlea, irakaslea eta hizkuntz teknikaria da. Famatua dugu, etaren sorreran parte hartze garrantzitsua izan zuelako eta abertzale independentista bezain euskaltzalea izan zelako. Txillardegik duela 60 urte idatzi zuen Untaz eta Hartaz artikulu antologikoaren pasarte bat irakurri zuen hizkuntzalariak. Euskara Batuaren aita izan zen Txillardegi eta borroka politiko abertzalean ere lan izugarria egin zuen. Sudupek esan zuenez, hemen ez zaio Txillardegiri kasurik egin eta euskara politikatik aldentzen saiatu dira agintariak. Agustina Pontestaren hitzaldia unkigarria izan zen, Jone Forkada zendu zenean berari idatzitako testua irakurria baitzuen. Donostiako ikastolen sortzaileetakoa eta lehen andereñoetakoa izan zen. Udako Euskal Unibertsitatearen, Euskal Herrian euskara zen eta Bagera elkartearen sorrera bultzatu zuen. Borroka guztietan murgiltzen zen hau. Fito Rodriguez idazleak biribildu zuen ekitaldia eta hitz egiten dugun euskara, irakurtzen dugun literatura, soziolinguistikako metodoak guztiak Txillardegirengatik datozela ohartarazi zuen. Euskal Herriko antzokietara kakadator. 24. korrikaren ekitaldi kultural nagusia. Bilatu gure agenda korrikaren webgunean. Euskara gara. Pierre Paul Berzaitzek bere terretx ekarriko du Arriaga antzokira. Andozeko haranean gertatutako krimen baten historian murgiltzen gaituen euskarazko ikuskizun ederra.
Gozatu Erdiaroko kantu honen koplak eta dantzak, ziurrenik Euskal Herri osoan ezagunena dena. Bereterretx, urtarrilaren 18an Arriaga Antzokian, erosi zure sarrerak lehiatian edo antzokiaren webgunean. Informazioaren aria. Goizeko 9:00 gutxi pasata aldu zaigu analisi mailaren tenore eta astelehen goizonetan gurekin daude Garbine Biurrun magistratu eta Ekina Torra Sagastik kazetari eta filosofoa. Egunon. Egunon. Egunon denoi. Egunon eta urte berri on, ja uste dut azkena esango da. Ja, urtarrila aurrea doa baino zuekin oraindik ez gara ez naiz izan eta beraz orain gaur tokatzen zan esatea. Urte berri on, Garbine. Urte berri on zuei ere. Hori da. Zer moduz? Probestu aldi izan dituzu egun hauek? Atxeden hartu duzu edo egun astinduak izan dira? Bueno, lan aldetik mantxoago, lasaiago, baina ere beti aprobetxatzen detnik aurreratzeko eta gauzak aurreratzeko. Eta bestela nik esaten dudan moduan gaindituta. Gainditu dugu zorionez, baina ondo atseginez eta ondo. Bai, esan da, data hauek gainditzeko ez dira errazak izaten, politika familiarra, etxeko politikari aurre egin bartzaiolako, baina gauza dagoen bezala ez dira izan egun bat ere goikoak, ez soilik egu berringatik, baizik eta sare sozialetan aritzeko ohitura daukagunok edo lantzat daukagunok behintzat, izugarrizko lan volumena daukagu, aktualitatea gori dago eta ia esan da zer esan, nahiko aldrebestuta ez da. Bai, ala izan zen. Urtarrilaren 3 eta 4 ikusi beharko zen Euskal Herrian nola kontsumituko zen Twitter, datu esanguratsuak izango dira, seguru. Baina gaurkotasuna jorratzeko, tokikotik hasiko gera gaurkoan izan ere EH Bilduk Gernikako aurrekontuak bermatuko ditu, funtsezkoak diren proiektuak desblokeatzeko. Ostiralean iragarri zuten aurrekontu akordio EH Bilduk eta Jose Mari Gorroño buru duen taldeak guztiontzako herriak. Horri esker, blokeo eta ezegonkortasun instituzionaleko aro bati amaiera emango zaiola nabarmendu du alderdiak ohar baten bidez. Akordioak guztira 820.000 euroko partida pertsonen eta herriaren zerbitzura jarriko dituztela adierazi du. Aurrekontu akordioa EH Bilduk aurkeztutakoa ez dela argitu du, baina beharrezkotzat jo du akordioa. Gehiago jakiteko ere gurekin da Jose Ramon Bilbao EH Bilduko zinegotzia Gernikako udalean. Egunon? Egunon, bai. Blokeo eta ezegonkortasun instituzionalaz mintzo zarete, jakin dugu. Orain artean nolakoa izan da Gernikako udalaren egoera? Bai, nik uste dut historia nahiko ezaguna dela, ez da? 23ko hauteskundetan EH Bildu izan zen indarri bozkatuena, baina hor PNV eta Gorroñoren arteko itun baten bitartez, alkatetza Gorroñok eskuratu zuen, baina handik eta berehala PNV eta Gorroñoren arteko akordioa nolabait zapuztu edo apurtu egin zen eta blokeo egoeran sartu ginen. Gu hasieratik ibili ginen elkarrizketa eta akordioaren bila, bai batzuekin eta bai besteekin, gogoratzeko dela Gorroñoren kontrako zentsura mozio bateratua aurkeztea, hor ere izan ginen, baina hor garbi geratu zen bereien intentzioa gu Enjeimen aldeko lotailu bat lortzea zela eta ez Gernikan gobernantza erreztea, eta momentu horretatik aurrera konfiantza eta zubi guztiak apurtuta, oso zaila izan da Gernika gobernantzea, bai eta bai oposizioaren zago. Eta hor, gu bera jarraitu dugu hasieratik egin duenuen Barkatu, Jose Ramon, ez zaitu oso ondo entzuten ezakit estaldura arazoren bat ote dugun edo, lehioren baten alboan bazaude edo, eskartuko genizuke bertara gerturatzea, baina hor aipatzen genbiltzan hor bazela, edo aipatzen zen biltzan bazela hasieran akordio bat Eusko Alderdi Jeltzalea eta guztion herri artean, horren baitan, behintzat aurre ikusia zen elementuetako bat zen, Jose Mari Gorroñok alkatetza utzi,
eta Iñaki Gorroñori eman berziola kargua, ez dakit, halako horik egon daiteke edo guztiz baztertu daitekeen kontua da gaur egun, zer gertatu zen horrekin? Bueno, hor benetan inoiz ez dugula jakin zein zen PNV eta Gorroñoren arteko akordio horretako letra txikia, inoiz ez da publiko egin, baina batzuk eta besteak beraien artean, kalapitaka ibili ziren, bata besteari errua botatzen akordio horrek zergatik ez zuen funtzionatu, aipatu zen bai errelebo bat egongo zela alkatetzan, baina hori ere ez zen inoiz gauzatu. Baina, da, Badirudi konexio arazoak dauzkagula, sentitzen dut, Jose Ramon, ezakit orain beste lekuren batean kokatzearik ote duzun edo eskertuko genizuke bereziki, eta jakin nahi dugu, baita ere, azken hilabete hauetako albiste esanguratsua Gernikan ere izan da, Guggenheim Urdaibai ez dela eraikiko, honek nolako eragina izan du Gernikan eta bertako udalgintzan? Bueno, hori benetan zoriontzeko albiste bat dela, urteak dira mamu hori, mehatxu hori, herriaren eta eskualde osoaren gainean izan dugula, eta hori baita ere, berriro ere, PNV-ren kontuan sartu behar dugu, ezta? Beraiek izan ziren, buru belarri inposatu nahi izan zutena proiektu hau, jakinda, bai juridikoki, bai ingurumenari dagokionez, eta batez ere, Busturialdeko eta Gernikako gizarteari dagokionez, kontrakotasun handia zegoela, ezta? Hor, guk Gernikako udala eskuratzeko aukera izan genuenean, PNVek mahai gainean jarri zigun hemen aldeko ekimenatzea Gernika-Lumoko udaletik, eta bertan ere, guk argi eta garbi jarri genuen herriaren interesa gure interesen gainetik. Egoera lasaitu da, nik uste dut jendeak arnasa hartu duela, herriak eta eskualdeak arnasa hartu dugula, mehatxu hau despejatuta, orain benetako plan estrategiko bat, benetako garapen eredu berritzaile eta benetako bat jarri behar dugu mahai gainean. Eta esango zenuke ere, akordioa kaso museoa ez eraikitzearen ondorietako badela? Ez nuke esango zuzenean hori denik, ze guk gure ekimena akordio honen eta edozein akordioren bila etengabekoa izen da, eta esango nuke ez dela. Hau dela gure politika egiteko moduaren ordaina, esango nuke. Hor baita ere berretsi duzu ez direla, EH Bilduren aurrekontu propioak hauek, gehiago egiteko aukera zegoela uste duzue? Aurrekontuak negoziatzen direnean, bataik argi izan behar ditu, benetan mai batean jesartzen denean, emaitza positiboa nahi baldin badu, gauza batzuk bazterrean utzi beharko dituela. Eta guk lehenetsi dugu, Gernikak akordioa, aurrekontuak eta aurrera egiteko bide estable bat izatea beste zer baino. Hori bai bermatu ditugu, gure programan zetorren ikasgela zerbitzuaren martxan jartzea, eta gero bai berdintasun, zaintza, langileen lan baldintzak eta horrelako gaiak ere bermatu nahi izan ditugu. Baina, noski, ez dira gure aurrekontuak eta guk ezken duke horrela kudeatuko herri hau. Elementu guzti hauekin geldituko era, Jose Ramon Bilbao, EH Bilduko zinautzia Gernikako udalean, eskerrik asko, gurean izategatik goizan. Eskerrik asko zuei, hurrengora arte, agur. Aio, aipatuko dugu, ezakit, zer iruditzen zaizuen gertatu dena, bereziki Guggenheim ez eraikitzaren eragina esan du, arnasa hartu ahal izan dutela, baina ez du lotu akordioa Bilbaok testu inguru honi. Legegintzaldi gorabiratsua ere, Gernikak izan duena hasiera batean, aipatzen zelako Jose Mari Gorroñok alkatetza utziko zuela, gero zentsura mozio proposamen bat ere izan zen. Zakit, nola ikusten duzu testu inguru hau, Ekine? Gorroñoren ibilbide politikoa bada ez dakit ezoikoa edo gutxienik oso zileki lotutako hautagaitzetatik lortu du bere marka propioa ezartzea eta markadak daramatza horretan, ez?
bazirudien lekukoa nolabait eskualdaketa hori egiteko prestutasuna bazuela, baina itxura guztiek eta argiki uzten duena da, momentuz ez duela egiten makil hori askatzeko inolako asmorik, ez? Egia da, ez dakit erdibideetan kokatu izan dela, eta Gernikan oraindik ere babesa eduki badaukala, baina ez dakit, ni ez naiz ausartzen irakurketa gehiago egitera kontu guzti honetan. Segia da, Gorroñotaz zerbait esan izan bada, oso gizon abila izan dela politikoki, eta lortu dela guztian egotea, ez? Lehen lerroan egotea eta bere personan egotea. Egia dena da, azkenean adin bat ere baduela, eta pentsatzen dut bere garai sasoikoenetan bazuela indarrik txoko eta mai eta sukalde guztianetan egotekoa, eta hori ere denborarekin Trumpek momentuz ez du lortu, baina pentsatzen dut igatzen ere joango dela. Ez dakit nik ez daukate datu edo oinarri gehiagorik horretan gehiago aurre ikusteko eta ez nintzake ausartuko, ezta? Egia da Gorroñoren garaiaren amaiera bat badatorrela, baina ez dakit. Nik uste dute ez duela inolako asmorik horretan gauzak bintzat errazteko. Eta horrek baldintzatu egiten du, zalantzari gabe, egia da Gernika badela Euskal hiri esanguratsua, eta bai memoriari dagokionean, gogoan hartuko dugu duela gutxi ere aritu garela Gernika zizketan, estatu buruaren bisita tarteko, eta bar, tira nik uste dut hemen badagoela alako egoera berezi bat, eta onura bereziki ez dakarrela, zalantzari gabe. Garbine? Bai, barkatu. Bai, egia da, nik ez dut ezagutzen Gernika herriaren, hiriaren realitatea, ez da Gorroño bera, baina noski gogoan daukat, ez da personaia, eta egia da, ekinek esan duen moduan Gorroñoren ibilbidea benetan oso bitxia dela, oso bitxia izan dela, batzutan erabaki arraroak edo daigarriak hartu dituela, eta nolabait nik esango nuke momentu batzutan populismoa aritu dela, ez da? Personai bat bihurtu dela baita ere, baina oso trebea izan dela egia esan, bere helburuak lortzeko, eta nolabait baita ere besteak, bere inguru politikoan zeuden bai bere garai bateko alderdikoak eta baita ere besteak nolabait zorabiatzeko eta nahastueko, ez da? Horretarako trebea izan da, momentu honetan nik uste dut baita ere abilezia izan duela aurrekontu horiekiko EH Bilduren babesa jasotzeko edo lortzeko, eta EH Bilduren babesari buruz esango nuke, realpolitik praktika bat dela, ez da? Eta herriari komeni zaionari begiratu egin duela EH Bilduk kasu honetan, eta ez esango kasu bakarra denik inolaz ere, eta behintzat EH Bilduren ustetan Gernika herriari komeni zaiona. Beraz, nik uste dut olako akordioak oso garrantzizkoak dira, batzutan dira baita ere simbolikoak eta testimonialak, edo hobeto esan da gainditzen dutenak bere esparru, bere eremu geografikoa, eta kasu honetan horrela izan daiteke naiz eta egoera, Gernikakoa eta naiz eta alkatea, baita ere, ez izan arruntak, ez da? Baina tira, ondo nik ez daukat besterik esateko. Ados, ondorengo aipageira pasako gara, izan ere Donald Trump petroleo ekoizle nagusietako zuzendariekin bildu zen ostiral gauean eta ohartarazi zien Venezuelan negoziak egiteko ez dutela, gehiago Caracasekin hitz egin behar, bere gobernuarekin baizik, bertaratu ziren guztiek onartu zuten Ameriketako Estatu Batuek nazioarteko legediaren aurka ezarri nahi duen protektoratu ekonomikoa, baina Repsol Espainiarra burua ere makurtu zuen. Josu Jon Imaz, zeoa, eta Eusko Alderdi Jeltzaleko Euskadi Buru Batzarreko presidente ohia izandakoa da gaur egun Repsoleko burua, eta Donald Trumpen exigentziak txintik ere esan gabe onartzeko prest agertu zen. Thank you, Mr. President. Thank you for having us here. Thank you. And thank you for opening the door to a better Venezuela. Eskerrik asko, presidente jauna, esan zion Zumarragan jaiotako enpresariak Trumpi Venezuela hobeago bati atea zabaltzeagatik.
We are ready to invest more in Venezuela. Today, we are producing 45,000 barrels a day gross of oil, and we are ready to multiply by 3 this figure in coming 2-3 years, investing hard in the country. Imaz ere mintzo zen Amerikako golkoaz, baina hori gero aipatuko dugu. Lehenik eta behin jakin nahi dugulako bote prontoko erreakziori. Ze ez dakit, Euskal Herrian ez dakit shock puntu bat edo eragin ote duen Josu Jon Imaz etxe zurian ikusteak, eta jakin nahi dugu ea ze sentipen eragin dizuen zuei, hori ikusita Garbina zurekin hasiko gara. Nahi ez dit bat ere xokek egin, edo ez nahu ezertan harritu. Esan nahi dut nik badakit Josu Jon Imaz aspalditik, ez dakit 20 urte inguru izango dira, ez da? Ez da lanoski EAJaren buru hori denok dakigu, badakigu gaina enpresa munduan ibilbide interesgarria berarentzat edo arrakastatxoa izan duela, seitun sartu zen Petronor eta hortikan Repsolera egin zuen salto, Brufauekin, ez da, Antonio Brufauk izendatu zuen Repsoleko buru, hau da, konseilari delegatua, eta tiranik horrela ikusi nuen, nik aspalditik daukat desberdinduta Josu Jon Imaz eta EAJ, edo Josu Jon Imaz eta politika, naiz eta enpresek bai politika egiten duten, eta enpresa buru edo enpresa baten buru bezala ikusten dut, aspalditikan ikuste dut maiz azaltzen dela Josu Jon Imaz edabideetan normalen zera petroleo ekoizlei buruz hitz egiten, bere enpresari buruz, aldaketa edo krisi klimatikoari buruz, eta bar, eta noski beti bere enpresa defendatzen, normala den moduan, beraz ni ez nau ezertan harritu, baino jakin behar dugu azkenean, da enpresa horiek eta haien buruk, kasuan Josu Jon Imaz, noski Trumpen menpe jarri dira, Trumpi erreberentzia egin diote, Donald Trumpen gustuko diren zea guztiak onartu dituzten, baita Mexikoko golkoaren zera izena ere aldatuz, ez da, Amerikakoa izendatuz, Josu Jon Imazi hori ere entzun genion, azkenean hau bai Realpolitik enpresakoa, enpresa baten irabaziak eta interesak defendatuz, eta horretarako, behar dan guztia egiteko prest daude, eta berriz esango dut normala, den bezala ez nahu harritu mundu hau horrela dago antolatuta, eta Josu Jon Imaz izan edo beste edozein izan berdin. Azkenean hori da reberentzia eta makurtu, eta gaina fisikoki, naiz eta bere keinua izan, Josu Jon Imazek beti izan du keinu hori, ez da, burua nola baite makurtzeko, jende agurtzerakoan, eta kasu honetan ere bai, egin zuen besterik esan gabe noski etzan joan etxezuriara Trumpi ezertan kontra egiteko, baizik eta Trumpen gandik lortzeko, Repsol kasuan, Repsolentzat zan odan interesgarria. Goizeko 9 dira eta azken ordukoei begira jarri beharra dugu, izan ere Donald Trumpek aipatzen gemitzan Trumpek ziurtatu du Ameriketako Estatu Batuetako armada oso serio aztertzen ari dela Iranen asteak daramatzaten gobernuaren aurkako protesten aurrean eman beharreko erantzuna. Zaloa Badiola, egunon? Egunon, Peie, eta egunon entzuleok, Irango agintariek marra gorria zeharkatu dutela uste du mobilizazioetan 100 pertsona hil ostean. Agintariak ez du xehetasunik eman nahi izan, zer egingo duen, non egingo duen erasoa, eta esan du ordutik orduero txosten bat jasotzen ari dela, eta erabaki bat hartuko dutela berretsi du. Entzungo dugu Donald Trump? We're talking to Cuba, and you'll find out pretty soon. And one of the things I want taken care of...
Eta bestalde aipatzen ari gara goizean zehar ere gau honetan sinatuko duela Ursula von der Leyenek Mercosur akordioa Paraguain ostiral honetan Europar Batasuneko 27 herrialdean gehiengoak tratatu komertzialen alde bozkatu zuen 25 urteko negoziaketen ostean. Erabakia gehiengo kualifikatu zartu da Frantziako estatuak, Irlandako Errepublikak edota Hungariak errefusatu egin baitute. Italiarena izan da boto erabakierna eta Pedro Sánchezen Espainiako exekutiboa dago merkataritza akordio hau gehien defendatzen dutenen artean. Testuinguru honen baitan errepidetara joko dute Euskal Herriko laborariek jo dute dagoeneko Araban Ataka elkarteko laborariek abat errepidea okupatu duten Orantzabietan prefeturak protesta debekatu du Ipar Euskal Herriari dagokionez asteburuan izaten ari diren protestak azken momentuan ekintzaren tokia aldatu dute LB, Confederación Paisans eta Modef sindikatuek eta masikan eman dute hitzordua Bokaleko portuan. Prefeturaren debekuaren ostean iesian joan direnak, aipatzen gebiltzan asteburuko mobilizazioetan A63 errepidean izan diren laborari sindikatuak dira gaueko ordubietan utzi dute A63 autobideko blokeoa Jean-Marie Girier prefeta bertan izan ostean. Eta egunaren nondik norakoak ere aipatuko ditu Itxaso Leon, egunon. Egunon pile egunon entzuleo, Kastelen honetako gaien errepasoan politika kontuekin hasiko gara. EH Bilduren bai politikoak munduaren egoerari buruzko adierazpen bat zabalduko du gaur. Bilbon Ezkerranitzako koordinatzaile nagusi Arantza Gonzalezek prentsaurreko eskainiko du autogobernu garai berri baten eta estatutu berri baten inguruan taldeak duen jarrera azaltzeko. Beste kontu bat Ana Llorca Blanco Nafarroako auzitegiko buru izendatuko dute gaur eta Nafarroan geratuta esan dezakegu ere mugaziklo proiektua aurkeztuko dutela mugikortasun jasangarria sustatzeko. Ekonomia gaietan Bilbon prentsaurrekoa egingo dute Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako Osasun Ikerkuntza institutuetako langileek euren lanbaldintzen berri emateko eta zientziaren legea aplikatzeko negoziaketei buruz hitz egiteko. Bestalde, Astilleros Valentziagak jarduera berrartuko du eta gainera Nafarroako Hauteskolen elkarte probintzialeko dozenaka ibilgailu deituta daude trafikoko zuzendaritza nagusiaren bulegoetan aztertzailerik eta langilerik ez dagoela salatzeko manifestazio batean parte hartzea. Eta kultura aurreikuspenekin amaituko dugu, hilketa bat iragartzen da klasikoaren itzulpena aurkeztuko dute gaur Amaia Gurbindoren eskutik, bestalde Kamikaz kolektiboaren fikziraultzaileak eta Maitea Ezpurua infinitu dramaren errenaren promesak antzerki liburuen aurkezpena jarraituko du naizek eta amaitzeko nazioarteko kultura aipamen bat ere ekarriko dugu gurera. Euskal Herriko goizaldean banatu diren urrezko globoak. Eskerrik asko Itxaso. Eskerrik asko. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada, nabarmentzeko jazuerarik, Zalba? Aipatzen ari ginen pegi, Europar Batasunak eta Mercosurrek sinatuko duten merkataritza akordioaren aurka burutzen ari diren ekintzen gatik, 6 kilometrotako autopilaketak ditugu, AP8 errepidean, Baionako norantzan eta 7 kilometrotako autopilaketak N121A errepidean. Ados, horretaz gain esango dugu ere, Baionako portuko sarrera blokatua dagoela, une honetan, eguraldiaren nondik norako guztiak jaso horretik, gogora ekarriko ditugu temperaturak, une honetan Donostian 15 gradu dauzkagu, 16 gradu Bilbon, Baionan 11 gradu, Donibane Garazin 12, Maulen 9, Gasteizen 8 eta Iruñan 3 gradu. Xetasun guztiak, Ikerri Berluzeak. Eguraldi lasaiak jarraipena izango du asteari ekiteko. Goizean erditako mailako hodeiak agertuko dira zeruan, baina ostarteekin tartekatuko dira eta eguraldia atsegina izango da. Eta arratsaldean beste horrenbeste izango da, erditako mailako hodeiak ostarteekin tartekatuko dira. Hodei hauek ez dute inolako ondoriorik ekarriko eta eguraldi lasaiarekin emango da arratsaldea eta halaxe amaituko da eguna. Haizeak hego mendebaldetik joko du, baina indar hartuko du bereziki egunaren bigarren zatian eta bolada zakarrak edo oso zakarrak utziko ditu bereziki mendebaldean haizegunetan eta mendi inguruetan. Temperatura minimoek gora egingo dute, orokorran 3 eta 10 gradu bitartean errendituko dira. Maximoek aldiz koskatxoa da ere behera egingo dute, Kantauriar isurialdean 11 eta 14 gradu bitartean errendituko dira maximoak. Eta hego isurialdean aldiz 7 eta 12 gradu bitartean temperatura maximoetan basuenak, Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean. Informazioaren aria. Bizi lasai. Ez diozu inori ezer demostratu behar. Eukiko banu
argitasuna aukera azken momentu horretan maite dudan norbaiti zerbait esateko, sakontasun horrekin. Azken kafea podcastean, heriotzari buruz hitz egiteko espazio seguru bat sortu du Urtzi Ugaldek. Ertz ezberdinak saiatuko gara ikutzen, heriotzaren ertz ezberdinak eta tabu ezberdinak eta denen artean biguntzen saiatu, ez? Eta oraindik ere, batzutan pentsatzen du, eskenik kostatzen zaita asko negar egitea sentitzen dut, ez? Asteartero 6etan, Naiz Irratian eta ondoren webgunean eta podcast plataformetan. Que aquello se mañana siempre tenga calma. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburuordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria. Goizeko 9:07 hemen jarraitzen dugu Naiz Irratiko informazioaren arian, analisi mailaren tenorean, goiz honetan Garbine Biurrun eta Ekina Torrasagestirekin, hitz egiten genbiltzan Josu Imazetaz, etxezurian ikusi ahal izan genuelako, Donald Trump esku eman zion, eta esan zion eskerrik asko presidente jauna, eskerrik asko gu hemen izategatik, eta eskerrik asko Venezuela hobeago baten ateak zabaltzeagatik. Ekine, zure ikuspuntua ere ezagutu nahi dugu. Biurri jartzen utziko didazu, ezta? Analisiak aukera ematen du horretarako, ezta? Eta eskerrik asko Gazan ere egoera hobetzeagatik, hori bakarri falta zitzaion, ezta? Nik uste dut Josu Imaz gure gazte sentitzen naiz, baina egia da honezkero 40 gaindituta, uste dut hori privilegio handiagoa dela, baina ezakit 20 urte inguru nitueneko Josu Imaz ura gogoratzen dut. Eta ez nau batera harritu. Egia da bat baina gehiago asaldatuta ikusi duela, baina egia esan da ez nau batera harritu. Eta sareetan alako ezakeriatxoak ere ikusi ditut, bat gustatu zait, eta alaxe dio, identificado el cabecilla del cartel de los Repsoles. Eta gertzen da, Gigi Imaz, ez da? Ostras, uste dute dotorezia empresarial gehiagore izan daitekela, ez? Eze necesidade alako irudi hori emateko, ez? Mr. Beanen keinu horrekin, burua, ez? Men eginaz, zein eta Trump bezalako personaje bati, ez? Duela minutu gutxi bere sare sozialetan jarri du bera dela Venezuelako presidente interino. Esan nahi dut, Trump ez da agintari kapitalista, Repsolen bazkide bikaina izango dena petrodolarren jabea, konforme, baina guzti hori hala izan da ere, Trump sustatzen ari den araudi guztiaren hankaz gora botatze hau, ez da inorentzako mesedetan datorren zerbait, eta Imaz bezalako personaje bat hala ikustak batetik ez nago harritu, baina bestetik uste dut larritasun maila non dagoen kokatzeko balio beharko ligukeela. Deigarri egiten zaite edozein kasutan Euskal Hedabideetan nola tratatzen diren auzi hauek, Trumpen jokabidean nola ari den aztertzen edo tratatzen informatiboki, baita Venezuelarena, ez? Urteak daramatzagu Venezuelari buruz gauzak entzuten, iritsi gara puntu batera non kasi ondo dagoen Trump egiten ari dena, ezta? Eta beraz, testu inguru horretan, Josu Imazen erreberentzia hauek kasi logika batean ikusi. Gauza gehiago ikusi dut sare sozialetan, eta ikusi dut baita Zumarragan bertan ere Zumarragarron lotxa dioen margoketa bat ere ikusi dela edo agertu dela hormaren batean. Nik uste dut guzti honek zer pentsatu asko eman barko ligukela, besteak beste Eusko Alderdi Jeltzaleko arrobitik atera den persona batek, itzen izan da, ez? Bizka bat, politika mundutik ondoren enpresa mundura nola egiten den jauzi edo eta kasi ate bat igarotzea besterik ez dela askoren kasuan, ez? Eta normaltzat jo dugu, hain normaltzat Josu Imaz etxe zurian gauza hauek ikustera iritsi garela, eta Biurri aipatu dut, ez beste zerbait esatearren, eta tristura puntu batetik ere badiot, nolabait alako deskalaborrak ez duelako mugarik, ez? Eta beldur naiz, deskalabro honen aurrean ez ote den erreakzionatzen ari berantiar gutxienik Europar komunitateari dagokion komunitatea, izan instituzionala, politiko eta soziala bera ere.
Gerora estatu batuetan ikusten da zenola lertzen ari den kontua, eta ez dakit kontu honek nora eramango dituen. Segia da, badiruela, gerra zibil baten egoeran biziela permanenteki, ez? Zera, nazio edo estatu horiek osatzen duten estatu erraldoi hori, ez? Eta tira, jarriatu genezake hizketan, baina bitxikeria moduan eta Josu Jonerekin gertatu denarekin, kezka puntu hori, eta bukatzeko aipatzen nuena, nolako trataera ematen zaion edabidetan, eta lehen Txillardegi aipatu da, ez? Zerolako trataera uste dut eskasa ematen zaion Txillardegi bezalako irudi bati, atzo teleberrian ez zuten nuen el escritor y el fundador de ETA, soilik, eta noski, horren ondorio zen, etzaiola liburutegirik jarriko bere izenean, horrela jarrita ezta. Esan beharrean, ez dakit, Euskara Batuaren sustatzaile nagusi, hizkuntzaren aro modernoaren atariko nagusi, eta bar, ez? Aldiz, gerora Trumpen kontu hauek erdin normalizatuta bezala, honez gero jasotzen ari gara, ustez gainera Maduro izugarrizko persona egaiztua dela, Iranen, naiz eta estatu batuek ezarretako erregimenak izan orain Trumpek bertan sartzeko eskubide osoa duela, eta ez dakit, orain zer izango den datorrena, ez? Groenlandiakoa ere txiste edo umore beltzarekin tratatzen hasia zen hasieran, eta begira ze puntuan gauden, ez? Ez dakit ze puntutaraino helduko den kontua, baina ikusita nola hasi diren posizionatzen multinazional hauek eta erregaiekin lotuta dauden Josu Jonen Repsol enpresa bezalakoak, oso aro arriskutsuan ari gara murgiltzen. Guztiera egingo diguna zalantzari gabe. Oraindik galdera bat daukat, Repsoli buruz zehazki, baina atzo, naiz puntu eusenet irakurri izan genuen, Beñat Zaldua lankidaren artikulu bat, eta hor bertan aipatzen zen, gauza faxistak egiten baldin badituzte, akaso faxistak deitu behar diegu, eta zehazki aipatzen zen, une erabakigarri baten gaudelarik bereziki garrantzitsua dela gauza bakoitzari bere izenez deitzea. Ez dakit, aipatzen zenuen ez duela mugarik Trumpek, ez dakit ekin ez du nola ikusten duzu hau. Ez du mugarik, eta egia da, behira, badut filme bat gustokoa Don't Look Up, gomendatzen dizuedana, egia da, zera, Memorias de una criada, gaztelerazko itzulpenean, benetan tragikoa da, gogorra da, baina hor ere, zoritxarrez oso ondo iragartzen du estatu batuen deriba hau, ezta? Eta batez ere emakumeen ikuspegitik ze puntutaraino hel daiteken kontu guzti hau, eta badirudi esagerazio bat dela, baina ikusten ari gara esageraziorik ez dagoela. Ez dagoela mugarik, ez dagoela nazioarteko ez dakit, araudien errespetu gutxienekorik ere, lehen ere zuten askorako balio, baina gutxienez marko bat edo testu inguru bat ezartzen ziguten, eta hortik kanpo dagoenak badu definizio bat, kasu honetan fasista bat izatearena, ez? Orain badirudi guztia oso irristakor bilakatu zegula. Eta Don't Look Upen hori bera kontatzen du, ez? Nola agertzen den gizarte estatu batuarra, baina balio du baita europearrarentzako ere, nola badatorren meteorito bat, eta zientzialariak jakinarazten dieten etxe zurian bertan, esan ez zaizue, badator izugarrizko harripusketa kosmiko bat, eta honek amaierara eramateko aukera handia dauzka. Eta erantzuna da oso ez da inbesterako, nola izango da hau, ez? Gure egunerokoak oso ondo funtzionatzen du, McDonald'sa zabalik da, Starbucksa ere bai, eta gure eguneroko jima eta spa ere bai, ez? Eta halako muturre batera eramaten du, baina oso ondo kontatzen du, bai edabidek zen olako papera jokatzen duten, sensazionalismoak zen muturretara eraman gaitzaken, eta nola iristen garen ondokoaren bizitzak inolako baliorik ez izatera, ezta? Eta horregatik gomendatzen du, ze ez da bat ere urrunekoa bertan ikus dezakeguna, kasu honetan meteoritoa Trump izan daiteke, baina azkenan krisi edo tensio nuklear batetan gaudelako, naiz eta inork ez duen argiki esan nahi, ez? Rusiak ez dio apenas ezer, Txinak ez dio apenas ezer, esan akaso ez diote askorik, baina hemen badago lako kalmatensa ikaragarri bat, ez? Eta nolabait egoera honetan zer lortu dute fascista hauek, ez? Edo eta Milei bezalako mustroek ondokaren biziak inolako baliorik ez izatera, eta orduan berdin dio René Guz akabatzea edo ejekutatzea kalerdian, edo ez dakit nor bere estatutik
kasu honetan Maduro baitu, eta eraman nik ala diodalako, ez? Eta bukatzeko, podcasten mundu honetan, argentinarrek ere gauza oso interesgarriak egiten dituzte, eta gero izan ikusten nuen travesti baten lekukotza zen, taksira igozen azkenekoan, nola bere ahotsa, ahots nola baita esan, grabe eta sendoa izaterakoan, gizontza tratatzen zuen, ez? Taxista batek, non kasualitatez, taxistaren ahots doinua oso baritonoa zen, baina ez zegoen zalantzarik gizona zela bata, eta besteak emakume bezala tratatzea nahi zuen eskubiderik bermatu ez. Eta hasiera batean indarrik ere etzuela esaten du, ez, erantzuteko, eta bukaeran, bidaiaren amaieran berriz ere gizontza tratatzerakoan kapotzat, ez? Iritsi gara, helmugara kapo, eta erantzuten zion esanez, aizu, zergatik tratatzen dauzu kapoz ikusten dauzunean emakumez jantzita, eta zure gorputzak emakume zarela dioskut, baina hotxak ez, eta erantzuten dio. Baina zure hotxean erreparatu aldiozu zure hotxari, nik nenatzat etzaitut hartu, ezta? Eta erantzuten ziola, horrela planteatuta, eta bukaeran esaten zuena zen, jendearekin hitz egin behar da, jendearekin egon egin behar da, eta fasismo hori eta datorren tsunami honi erantzuteko, jendeak egon egin behar du eta komunitatea egin behar da. Ze bestela, bai sareetatik eta bai edabideetatik, edabide nagusietatik behintzat jasotzen ari garen ez posizionamendu honek, eramaten gaitu persona askoren biziak inolako baliorik ez izatera, hori Gazan oso argi ikusi dugu, baina ikus daiteke estatu batuetan ere puntu horretara heltzen ari direla, euren artean, edota Venezuelaren kasuan, zergatik ez, eta txinatarrez eta rusiarrez izketan asterakoan ere, izugarrizko arrisku puntuan gaude, ez? Orduan, garrantzitsua da, fasismoa dena, fasismotzat izendatzea, eta hori ere, nolabait, hitz egitea, eta gure inguruan ere hori aztertzea, ze bestela gure bizilagunak, eta 36an praktikan oso ondo eramantzen herri honetan, bestela gure bizilagunak berak, ez du inolako, sentimendurik izango, ez du inolako konpromisorik izango, ez du inolako bete barri sentituko, besteon ongizatea eta bizitzeko eskubide hori errespetatzeko, ez? Testuinguru honen bueltako beste hipotesi baten bueltan galdetu nahi dizuet, ze ikusita zer gertatu zen genozidiorekin, zer gertatu zen kafekin, edota Israelekin harreman komertzialak izan dituzten enpresekin, bier bertan 10 egun beteko dira, estatu batuen operazioaz eta Venezuelako estatu burua eta baita Zilia Flores diputatua hartu eta eraman egin zituztela Ameriketako estatu batuetara. Ikusita orain ere, Repsol ere horri izango dela, probetxua ateratzen, egoera berri horretaz negozio egiteko eta iragartzen denez hor negozio ongo dela. Orain etorriko da, boikote deialdirik edo Repsolen bueltan, edo honen filiala den Petronorrekin, Garbine? Ez dakit zer gertatuko den, baina Repsol hor aritu da, ekoizten Venezuelan orain arte, eta esan duenez 3 aldiz gehiago, ez da, ekoizteko asmoa izango duela, aukera ematen bazaio behintzat, edo Trumpen planetan horrela korik sartzen bada. Esan nahi dut, Venezuelako egoera ez da xamurra izan, askorentzat, kontuan hartzen badugu zer nola hitz egiten dan edabideetan, edabide formaletan, esan nahi dut, adibidez, orain aste betera arte inorrek ez zuen gure edabide arruntetan, esan nahi dut, preso politiko eta hitz egiten, eta orain bapatean, askatzen hasi direnean, Venezuelan, esaten ari da, titularrak dira, Venezuela askatzen ari da preso politikoak. Esan nahi dut, gero jendeak irensten eta jasotzen dugula, ematen zaiguna, ez da. Beraz ez daki zer gertatuko dan, ez dut uste horrelako boikotik edo horrelako kanpainarik egongo denik Venezuelarekiko, eta kontuan dezagun baita ere, hemen kafekin gertatu zen, baina Repsoleko akziodunak txalotzen arituko dira,
Trump baita Josuion ere. Eta aipamen txiki bat, nik uste dut EAJ-rentzat hau oso desorosoa dela, Josuion imat naiz da orain loturarik ez izan, harremanik ez izan, bai, zera izan zuen eta oso garrantzizkoa gaina, beren presidentea izan zen, baino egoera ez da erosoa, irudia ez da erosoa, ez da xamurra, eta adibidez nik edabide arruntetan oso aipamen txikiak ikusi ditut oin bi egun etxe zurian izandako bilera horretaz eta batez ere Josu Jon Imazen jarreraz eta Josu Jon Imazek esandakoaz. Beraz nik uste dut hori nolabait ez estali, baino bigarren maila batean, bigarren plano batean utzi nahi izan da. Eta fasismoaz, bai, nik uste dut une arriskutsu batean gaudela, baina nik esango dut beti esaten duna fasismo kolore askotakoak daude, toki askotan daude fasismoak, eta azkenean fasismoan niretzat da besteon eskubideak errespetatzeko eta aitortzeko inolako asmorik ez eukitzea, eta eskubide horiek beren norberaren edo batzuren mesederako eta erabiltzea eta zuzenbide gainetik pasatzea eskubide horiek zapaltzeko eta urratzeko. Beraz, esan dudan moduan fasismo asko daude, nik nahiago nuke gordetzea fasismo eta fasista terminoak benetan merezi duenetzat, Trumpek niretzat merezi du, Netanyahuk merezi du, Putinek merezi du, baina, bueno, ez dakit horren atzen dauden jendeak eta olako ekintzak eta txalotzen dituztenak, danak fasistak direnik, ez nuke esango. Eta kontuan hartu baita ere, Trumpen jarrera eta akzioa Venezuelan askok txalotu dutela, baita hemen gure inguruan ere. Txalotzen nik, baina txalotu dudala, bai. Goizeko 9:23 dira eta bixi, jo berra dugu ondorengo aipagaira izan ere, aurre ikuspenik gabe aldaketak izan dira Maria Txibiteren gobernuan, Nafarroako gobernuan, Felix Taberna lehendakariordea eta Amparo López kontseilari eta gobernu bozeramaleak kargugabetu dituzte eta hauen postuak hartu dituzte Javier Remirez eta Amparo Lópezek. Aldaketa hau aztertu edo honen ondoriak zeintzuk izango diren aurreikusteko gurekin dugu goiz honetan Mikel Asiein, Geroa Baiko parlamentaria. Egunon. Egunon, bai, zer moduz? Ongi, zure ondo? Bai, ere bai, astean izan daitek, ez da? Horixe, bera. Esperotako aldaketa izan da, Felix Taberna edo Amparo Lópezen ordezkapena? Nik esango nuke ez, guretzat behintzat sorpresa bat izan da, badakigu lehendakariak ordezkatzen, izendatzen zituela berak nahi dituen konseilariak, edo zen montan, berak izendatzen ditu eta berak deusestatzen du, esan nahi duenean bere almena da, baina egia esateko uste dut sorpresa izan dela guztiontzat. Egin batean behintzat, bai sorpresa bat izan da guztiontzat. Eta ez dakit, esango zenuke gobernu krisi terminoa zuzena dela gertatu dena deskribatzeko? Gobernuarena nuke esango, esatekotan izango izateke alderdi sozialistaren gobernuaren zatian, ezta? Azken finean, ongi dakizuenez, gobernuaren barruan hiru alderdi ezberdinak gaude, alde batetik alderdi sozialista, beste aldetik gu, Geroa Bai eta beste aldetik Kontigo Zurekin. Eta kasu honetan, alderdi sozialistatik bi kontseilariak kanpoan gelditu dira, horrela erabakita, eta beste guztiok jarraitzen dugu geunden bezala, are gehiago esango nuke, indarrez, aldez aurretik baitu erronka garrantzitsuak, eta denbora gutxi, kontuan hartu behar dugu azken legaldiaren azken urtean sartzen ari garela, eta hemendik aurrera ia esango nuke udaldira baino lehen egiten ez dena ia hor agendan geldituko dela, ezta. Horrezatik handia eman beharreko diegu hainbat gai, adibidez tartean ditugu lege batzuk, guretzat oso garrantzitsuak, funtsezkoa guretzat, industria legea, osasungintzakoa, landa-garapenekoa, eta beste aldetik ere, estatuan ere, beste gai batzuk ere, jorratu nahi ditugu, oso garrantzitsua direlako hemen ere, Nafarroan, adibidez,
sekretu ofizialen kontrako edo moldaketak egiteko indarrak ere batzea orain inguruan. Beraz, baitugu erronka garrantzitsuak eta hortik tiraka nahi dugu. Segituan aipatuko ditugu erronka hoien testu ingurua nolakoa izan daiteken, baina lehenik eta behin itzuli eta ordezkapen horietara gero behin eskatu zion gobernu akordioa jarraitzeko batzordearen bilera, ez dakit burutua bilera hori edo nolako eskakizunak eramango dira bertara. Bai, hain zuzen ere gaur arratsaldean ospatuko da, jakin bezain laster eskatu genuen, esan dudan bezala lehendakaren eskuz dago halako izendapenak egitea, baina normala da ere gure aldetik eskatzea halako bilera bat jakiteko, behintzat azalpenak eskatzeko, zer dela eta eman dira, edo gero lehendakaria berak emango dizkigu, zen motakoak izango dira azalpenak, baina gaur arratsaldean behintzat, gaur 4:00 bilduko da batzorde hori, jakiteko zertaz diren aldaketa hauek, zen motako azalpenak ezagutzeko, ezta? Horre, Maria Txibitek testu inguru politikoan kokatu ditu aldaketa hauek, eta horre azterketa eginez gero, edo egutegian begirada eskainiz gero, hauteskundeak bitarteko 16 hilabete gelditzen dira. Ez dakit, jakinik ere, Nafarroan legegintzaldiaren azken urtean ezin daiteke hauteskunderik deitu, orain aurre kanpaina kutsu har dezake legegintzaldiak? Hori beti gertatzen da, esan dut, azken urtean beti edozein legealdian azken urtean gauzak sailtzen dira, hainbatean bakoitzak, baitu erronka garrantzitsuak eta aurrera jarraitu behar dugu haiekin, ezta? Baina gauza batzuk beste modu batez ikusten dira, bakoitza pizkat bere aldetik, pentsatuz datorren urteko hauteskundeetan, eta ikuspuntuak ere ezberdinak izaten dira. Eta horregatik ziurazki Maria Txibitek egin batean behintzat une honetan hartu du erabaki hori, ezta, pentsatuz, bere alderdia egin batean indartu behar dela kanpoan zer gertatzen ari den ikusita, eta ziurazki horregatik hautatu dituen pertsonak, ez da kasu honetan Javier Ramirez eta Jurio Anderea, biek eskarmentu handia dute bai administrazioan, denbora asko daramate alderdiaren barruan, ezagutzen dute barnetik oso ongi gainera alderdiaren ariak, badute egin batean boteria handia alderdiaren barruan, eta horregatik ziurazki alderdia bera indartzeko hautatu ditu pertsona hauek. Hor, lehen zerrendatzen zenituen, industria legea, osasungintza legea, landa garapen legea, ezakit, gertaliteke hauek ez baian gelditzea edota baldintzatuak gelditzea egin behar hauek? Ez dut uste badaramatzagu denbora asko lan egiten, parlamentura alegatu baino lehen, espero ezagun alik eta lasteren alegatzea, hori egia da, baina badaramatzagu lantzen, eragile sozial ezberdinekin lan egiten, alderdiekin ere bai, barneko sukaldeko lana egiten parlamentura ekartzeko, ezta, eta espero dezagun lehenengo 3 hilabete hauetan parlamentura alegatzea zen ere hemen jorratzeko eta onartzeko hori da gure itxaropena, ezta? Horre, aipatzen zenuen, kanpoan ikusten dena, ez dakit hori ote den, Koldo Auzia, Serbinabar eta Santos Zerdan? Gai horiek ez dute bat ere laguntzen, eta ziurazki horren atzean izan dira alako izendapenak, ez da, behintzat hori da, prensan irakurketa ezberdinetatik aipatu dena, ez da, giro sonea hasia izan da, dakizuenez, osatu zen batzorde berezi bat hemen, gauzak ikertzeko, eta izan da etenaldi bat guberriak dile eta etenaldi bat izan da, baina bihar bertan berriro hasiko gara azterketa horrekin, eta ikusiko dugu noraino alegatzen den, baina garrantzitsuena da zuhurtziaz jokatzea, itxarotea zer emaitzak ematen diren,
eta horren arabera ondorioak ateratzea. Eta baina momentuz, zuhurtziaz, zorroztasunaz bai, argitasunaz ere bai, baina zuhurtziaz ere bai, hasiera batetik eskatu genuen hori geroa baitik, eta horretan gabiltza. Eta ezakite, aldaketa hauek geroa bairi baldintzatuko diote edo eragingo diote, hor bereziki agian rolgakoa ere beti badena da gobernu bozeramalearena, esaterako? Ez, egin batean esan dut zera guk gurekin jarraitzen dugu, esan dut gure konseilariek badute haien lana, oso argi dute zein motako helburuak dituzte, aipatu dituan horietako batzuk, beste batzuk ere bai noski, baina bakoitzak oso argi dauka bere rolak, gobernuaren barruan ere bai, naiz eta gobernu bat denon artean osatu, bakoitzak badauka bere papera, bakoitzak dauka bere rola, eta kasu honetan gure konseilariek oso argi dute zein zen beraien lan ibilbidea, bere lan ildoek zeintzuk diren, eta hortik tira jarraitu behar dugu. Seguru naiz, honekin bat egingo duzula, ze aldaketa euskara beti da kaltetua, bazen aukera ere, ordezkari berriak jartzekotan, hautetxi edo gobernukide euskaldunen bat topatzeko, baina ez da alakoa kasu hau. Gero habaik egingo du, arlo honetan eskakizun propiorik Maria Etxebitaren dakariari? Oso argia dira alderdi sozialistaren eta gure aldean euskararekiko aldeak ez da oso nabaria dira, beti edan izan dira, eta horrezeratik jasoziren egin zuten ere, akordio programatikoan ere, arlo ezberdina daude, adostasuna eta desadostasunak ere idatzia jaso ziren akordio programatiko horretan, eta hain zuzen ere horietako bat euskara izan zen. Haiek mantentzen dute jarrera batzuk, eta guk erabat ezberdinak. Zorionez euskara bideatik azken aldi honetan izugarrizko bultzada eman zaio Nafarroan euskarari, eta hor daude adibidez kopuruak, ez da, azken 10 urteotan, 15 ona, boskoiztu eman dira izandako aurrekontuak, eta horri esker eman dira pauso garrantzitsuak adibidez helduen alfabetazioan, edabideentzako diru laguntzak, programa berria gazteentzako, kasu guztietan diru horri esker eta gero haitik entzen ere bultzatutako programai esker. Hori gure eskutan dago, zorionez eta horri esker, naiz eta zonifikazioa bizirik mantendu, eta mantentzen da bizirik ezinezkoa delako une honetan, ditugun parlamentu honetan, Nafarroko parlamentuan dauden indar korrelazioak ezinezkoa da horren lege aldatzea, eta naiz eta hori horrela izan, zorionez, santudan bezala, aurrekontuak aurrera joan dira, bozkoiztu eman dira azken 10 urteotan, eta euskarren aldeko politikak ere bai. Adi egongo era, Mikel Asiain, gero baiko parlamentari eskerrik asko gizonetan gurean izategatik. Zuei. Aipamen azkar bat eskatu beharra dizuet, edo behintzat orokorkeri baten inguruan zer nolako iritzia duzuen Garbine eta Ekine, aurreikusi daitekena, edo berezkotzat eman daitekena da, ez dakit, orain gobernu aldaketa hau badela edo fase baten hasiera Nafarroako gobernuan aurre kanpaina girotzeko, lerroburuak emateko, UPN bera ere gogor eta bizi entzuteko, ez dakit, bat egiten duzu honekin Ekine? Ez dakit horra harrapatzen dauzu, ez dakit oso ondo nola kokatu hau, barne ezagutza gehiago barko genukelako horretarako Nafarroako politika gintzari dagokionean. Dakidan horretatik eta editorial ezberdinetatik pixka bat iradoki denari erreparatuz, egia da ustelkeria kasuak berriz ere loratu izanak kolpea mandiola Txibiteri, zoritxarrez politika gintzan ustelkeria kasuak kasi eguneroko ditugu, edo behintzat lehen lerroetan ikusten ditugu, baina egia da Nafarroako alderdi sozialistaren Txibiteren garai hau nolabait libratuta zegoela, ez? Eta ez da libratu. Eta nik uste dute hor blindatu nahi izan duela bere exekutiboa,
exekutiboaren baitan independenteak ere egon bazeudelako, eta pentsatzen dut hor, iritzi ezberdinak egongo zirelako, Txibiteren erreakzio edo Belateko auziaren inguruan, edota Koldo auziaren inguruan, edota horrekin lotutako barne mugimendu horietan, edota astindu horietan zenola erreakzionatu duen. Pentsatzen dute, akaso berak aldaketaren gobernutzat hartzen den horretan, ausart jokatu du urteotan, baina momentu horretan daukan testu inguruarekin eta giroa ikusita nola dagoen, etxera jo duela eta hor pixuzko jandea jarri nahi izan duela bera inguratzen eta bere gertukoen dituenak, ez? Pentsatzen du segurtasun neurri bat ere izan dela zentzu horretan, eta bai, ziur elementuak ere elektoralak ere izango direla, eta baina uste dut izan dela zuhurtzia eta bere burua babesteko jokaldi bat, Nafarroako alderdi sozialistaren Nafarroako alderdi sozialistari buruz hizketan ari garen honetan, eta pixka bat Sánchezek Madrilen ere daukan egoera aintzat hartuta, pixka bat isla egiten duelako Nafarroan, eta ni pixka bat hortik ikusi izan dut, eta hor kokatzen naiz, egia da, hor alderdi ezberdin Mapesarekin gobernatzen du azken batean, eta bai, UPNren aurrean neko duela sendotu, gobernagarritasunaren giltza berak mantentzeko noski. Garbine, zuk zer diozu? Bai, niri ezagutza falta zait, baina nik uste dut, bai, babestu nahi izan duela bere burua, Txibitek, eta blindatu nahi izan duela gobernua, baina nire galdera da, ea orain arte ez ote zegoen nahiko babestuta, edo ez altzegoen gobernua nahiko blindatuta, edo eta aratago joanez, ea badagoen loturarik zera aldaketa hauek, eta eustelkeria kasu hoietekin, ez da batez ere Servina Bar eta Santos Cerdanekin, eta horien inguruan hoiekiko dauden ikerketa judizialekin Txibitek ez du inoiz argitu. Bakarrikan egin zituen uste dut 2 agerraldi, bat Santos Cerdanen alde egiteko, sutsuki, eta bestea negarra egiteko Santos Cerdan, Santos Cerdanen inguruan itxuraz behintzat, horrelako ustelkeria kasu potolo bat zegoela jakin zuenean Txibitek, ez da? Hori da jakin dugun guztia beraren, Txibiteren hitzetatik. Eta orduan nik ez dakit, atera dian ez dakit, Txibite salbatzeagatik, edo sartu diran Txibite salbatzeko, edo ez dakit ezer, ez da gauza handirik esan, egia da, ez da zergatikan azalpenik eman behar, baina tira horrelako aldaketak egiten direnean, printzipioz asmo bat badago, eta hori da ez dakiguna, ez da ze asmo dagoen, edo ze arazok plantean zituzten, atera dian, taberna eta bestea, ez da, gobernutik atera dianak, ez dakit, zelotura dagoen horren inguruan. Azken aipagai baita ere badaukagu izan ere egungo giro politikoaz sorturen zuzendaritzan egindako ibilbideaz, gure mugetatik kanpo edatzen ari den testu inguruaz, eta Euskal Alderdien artean herriak behar duen lankidentza lortzeaz mintzo da EH Bilduko parlamentari eta ekintza parlamentarioko idazkari Arkaitz Rodriguez. Iñaki Soto, Garako zuzendariarekin izandako elkarrizketan, astelehen honetako garan duzu irakurgai eta horretan topatuko dituzuen zenbait gako bildu dizkigu Egoi Belategi lankideak. Europako justiziak legez kanpoko joduen bateragune auzia zela medio espetxetik igarostean, abagune historiko batean paper erabakigarri bat jokatzea egokitu zitzaion Arkaitz Rodriguezi sortuko idazkari nagusi bezala. Begirada atzera botata, balantze positiboa egin du elkarbizitzari eta politika independentistari egindako ekarpenaz. Nik oso balantze baikorra egiten dut azken 15 urtetako ibilbideaz. Uste dut lan handia egin dugula, sortu ezker abertzalean, nazio askapen mugimendua, osatzen dugun ehunka lagun, milaka lagun horiek, ez. Uste dut aurrerapen handiak egin ditugula nazio askapen prozesuan. Hasteko eta behin, ziklo
aldaketa, estrategia aldaketa, izan zena konsolidatuta, presoen auzia desblokeatuta eta presoen auziaren erresoluzioan urratxe handiak eginda, EH Bildu eta EH bai, irabazle batzuen eraikuntzari ekarpen kualitatibo bat eginda. Aurretik dituzten erronka guztietaz ahaztu gabe, ezker independentista sendo heldu da ziklo politiko eta sozial berri honetara eta bide beretik lanean jarraitzera deitu du Rodriguezek, 3 aukera handi identifikatuta elkarbizitzaren, kudeaketa politikoaren eta naziogintzaren esparruetan. Horren ondorioz uste dut nazio askapen prozesua une gako batera ekartzea lortu dugula. Guk 3 aukera potentzial handi identifikatzen ditugu, zentzu horretan. Batetik badago aukera, potentziala presoen auzia eta oro har gatazka, ondorioa behin betiko konpontzeko. Bigarrenik badago aukera ezkerreko independentismoak herri honetako instituzio gorenetako gobernuetan ere sartu izan dadin, horrek ere suposatuko lukeen guztiarekin, eta 3. Badago aukera, beti ere potentziala, berriro diot, estatuse arloan eta burujabetza arloan, jauzi bat egin ahal izateko, ez. Orain arte sorturen herrigintzako idazkari izan den Xabi Iraola 32 urteko igeldoarra proposatu du alderdiak Arkaitz Rodriguezek sortun utzitako lekukoa hartzeko. Ezusteko handirik ezean irailaren 21-tik 23-ra aukeratuko dute idazkari nagusi sorturen 4. kongresuaren baitan. Herriaren alde eta oinarritik lan egingo duen buruzagi politiko izango dela uste du Rodriguezek. Nabarmenduko nuke bere gaitasun politikoa, arnaz luzeko hausnarketarako bere gaitasuna, nabarmenduko nuke halaber bere herrigintzarako zena, eta urte luzeetan herrigintzan jardun izana, ekarpen handia egin du esaterako sortuk azken urteetan arlo estrategiko ezberdinetan egin dituen hausnarketetan, hala nola hezkuntzaren eremuan, hizkuntzarenean, migrazioarenean, eta zentzu horretan uste dut badela hemendik aurrera, sorturi eman diogun ezaugarritzeari eta sortuk nazio askapen prozesuari egin beharreko ekarpen horri dagokionez, izan dezakegun pertsonarik aproposena. Nahikoa da nazioartean gailentzen ari den militarismoa eta politika erreakzionarioen gorakada ikustea, baita Euskal Herrian ere nagusitzen ari den giro politiko kezkagarriari erreparatzeko. Baina atxekabeari tarterik ez dio eman nahi Arkaitz Rodriguezek konbentzituta baitago Euskal Herrian aldaketa politikorako eta herrialde gisa aurrera egiteko aukerak ematen direla, beti ere ordezkari politikoak herriaren beharrekin lerratzen badira alderdikerien gainetik. Gu konstatatzen dugu, batetik eskuin muturraren gorakada, munduaren luze zabalean, baita gaur-gaurkoz Euskal Herria menpean duten estatu bietan ere, baina aldi berean konstatatzen dugu Euskal Herrian posible dela, Guk konbentzituta gaude Euskal Herrian posible dela aldaketa politiko eta soziala, posible dela guztiz bestelako errealitate baten eraikuntza, Horretarako, esaten duguna da, gai izan behar dugula, eta izan beharko genukeela, bulkada nazional berri bat martxan jartzeko, eskalandiko erreakzio bat, Eta jarraitu beharreko bide horria zehazteke badago ere atzera begirako eginez, aurrera buru altxatuta egitearen aldekoa da Arkaitz Rodriguez, arazo ugarirekin bai, baina gaur egun lortutakoak herri bezala, batuta jardutetik lortu baitira eta hala beharko du ere aurrerantzean. Herri honetako eragile politiko, sozial, instituzional nagusien indarrak, artikulatzeko eta norabide berean nolabait lerrokatzeko, herri honek aurrera egin duelako gehien, edo bestela esan da gehien aurrera egin duelako,
bere hori gaitasun komunitarioak eta instituzionalak lerrokatzeko gauza izan denean, ez? Beraz, guk uste dugu hori badagoela, ez? Esperantzarako motiborik, esperantza ulertuta ez termino naifetan, baizik eta herri honekiko konpromisoa, antolakuntza eta borrokaren terminoetan. Hauexek, gaurko honetan Rodriguezek nabarmendu dituenak. Ez dakit, bertan jarraitzen zu, Garbine? Agurtu egingo dugu, Garbine, joateko tenor. Bertan nago. Barkatu. Eske, laurden gutxi pasa ditugunez, beldurtu da gauden ez genekien. Apuratzen elkarrizketa interesgarria zegoelako. Guere hagen biltzan, zure zain. Bueno, ez dakite, tartetxoa badaukazu galdera baterako, joan beharra duzu? Joan beharra doka, baino tira, bota. Bueno, aipatu behar nizun, EH Bilduk proposatu duela Madrilerako zerrenda bateratua berriro ere, ez dakit, nola ikusten zu hau? Zerrenda bateratua zeintzukin? Bai, zerrenda bateratua pentsatzen dut abertzalen artean, edo herri gisa joaterena. Begira, horrelako gauzak ez dira inoiz aurrera ateratzen, norberak dauzka bere interesak, ez dakit interesa EH Bilduren aldetik dan interes komuna edo berea baita ere. Begira zer gertatu dan Rufianekin Espainia mailan egindako proposamenarekin, inorrek ez dio jaramonik egin, ez da. Azkenean, nik ez dakit abertzaletasuna barko lukeen izan zerrenda bateratu bat, bateratu beharko lukeen kola edo zera, ez da. Oinarri komunan, badaude beste kontu batzuk ere bai, eta tira, nik uste dut ezinezkoa dela, hemen ezinezkoa da, nik ez dut ikusten inolaz ere, behintzat erkidego autonomoan, Euskadiko erkidego autonomoan horrelako aukerarik, nik uste dut argi EH Bilduk hori bota duela, baina argi dauka EH Bilduk berak hori ez dela inolaz ere gauzatuko. Hori argituta, agurtu egingo zaitugu, Garbine, mila esker, gunean izateatik, urren arte. Eskerrak zoi, ondo izan, hemendik bi astera arte. Ondo izan, Garbine. Berdin. Iragarri zuen Arnaldo Otegik, zehazki esaten zuen, Estatu Espainiar autoritario baten aurrean, zerrenda nazional popular, herrikoia, proposatzen zutela, ekine, zuri ere galdetu behar dizut. Ikusita Eusko Alderdi Jeltzaleak ze zerrenda dokan Repsolen barruan, hau txiste edo humore biurri izan da ados. Justu aipatu dizu alako, ez da, Oztar Zelaietari irakurri dizkiogulako Repsolen Eusko Alderdi Jeltzaleko karguak zenbat direnez, bertan daudenak, Alderdi Sozialistakoren bat ere etartean bada, eta nola Atlantic Fundazioa bera ere sustatzen duen edo fundatzaileen artean justuki Iñigo Urkullu lehendakariak orain zuzentzen duen Atlantic fundazio edo dena delako hori ez. Txiste akaso zabarrori eginda zerrenda bateratuena. Uste dut, jendarteak begionez ikusiko luken zerbait litzatekela, baina betikoan gaude. Batetik badago jendartearen esan dezagun auspoa, eta bestetik dago klase politikoak zenola heltzen dion jendartearen aldarri horri, ezta? Jendarte gero eta anitzagoa duguna, hori ere ez dugu aztu behar, barkatu. Eta beraz, bai, nik uste dut egoerak eskatuko balu, jendarteak ondo ikusiko lukela, begi honez ikusiko lukela, eta argi, segia da, Euskal Herriari dagokionean behintzat zenolako panorama daukagun, eta atzeraka da faxista baten aurrean egon bagaudela, eta honezkero, naiz eta Sánchezen gobernua izan, kontrako zartiti joan zait, naiz eta Sánchezen gobernua izan honetan irauten duen hori, ez dugu aztuko ze puntutan dauden gauzak, klase ekonomikoa, klase politikoa, eta oroar zonolako arroaldian dagoen eskuin muturra, ez? Beraz, jendartean galdezka hasi ezkero, pixka bat lehen aipatzen genuena, ez? Transfeminismoaren aldarri hori egiten zuen travesti argentinarrak ze aldarrikatzen zuen argi, Milei bezalako mustruak toki guztietan daudela, eta gure artean elkar babestu zaindu eta aurrera egiteko garaia dela, ez? Eta horretarako gizartean galdezka
eta teta-tetean hasi ezkero ziur, alako proposamenek babesa izan badutela, ez daukat zalantzarik. Orain, klase politikoaren teilatuan pilota erortzerakoan, baipatu berri dudana, ez? Klase politikoaren zati garrantzitsu bat, zeinen mesedetan ari ote den. Eta hori betiko galdera da, eta uste dute Eusko Alderdi Jeltzaleak ere badaukala bere baitan oinarri sozial zabal bat babestuko lukena, baina une honetan Sabine Etxean dagoen giroa aintzat hartuta, oraindik ere Aitor Estibarnen agintaldia ezartzen ari dela, eta ikusteke daudelako ere bere erabakiak zer nolako ondorioak izango dituen, batira, proposamen hauek ez dut uste ezinezkoak diren proposamenak edo zentzurik gabekoak direnik, baina alderri bezala balio handia izan dezaketenak direla. Bestalde, horre aipatu duzu, kalearen albo hori, baina hautetxien eta alderdien teilatuan begiratuz gero, hor gaur egun Euskal Autonomia Erkidegoan bada ere horrez baian, eta negoziaketan estatus berriaren auzia, entzun dugu, Rodriguezek aipaturikoak, Iñaki Soto Garako zuzendariari, eta horre elkarrizketan galdetzen da, ea zegoeratan den subirautza lortzeko Euskal Indarren arteko eztabaida, eta baitare hori aipatu ostean galdetzen da, zehazki, ea nolatan atzeratzen den akordiori. Bueno, agian honi ere halko genioke gehitu beste elementu bat, ikusita nolako den nazioarteko testu ingurualen aipatu dugula, zentzua dauka, eaeko estatus berriaren akordioa atzeratzeak? Ez daukat erantzunik. Ez dugu aztu behar gainera, egunotan Euskal Irrati telebista kate publikoak behintzat atzoko egunean markatu nahi izan zigun lerro burua zela transferentzien inguruan dagoen tensio hori, eta nolabait markaje bat eginez Pedro Sánchezen gobernuari esanez hau bideratu ezean, tensio politikoa badatorrela, eta bai, ez zuten inondik inora dirazi nahi babesa erretiratuko zaionik, baina kontrakorik ere ez. Beraz, nik uste dut estatusaren eztabaida edota ganbera ezberdinetan egin beharreko ibilbide hori atzeratu, bada hasieratik helmugarik ez duen prozesu bat, lehen kolpean begiratuta, badelako nolait prozesua bera delako, nik uste dut kasu honetan garrantzitsuena edo muina, ezta? Eta hori aitortza batetik badator. Orduan, katalanek hainbatetan esaten dute, ez? Berei ere badagokiela, ez? Dagokiena. Eta hori hain zuzen ere referentzia gisa azken batean Euskal Herriak ez bakarri partiziotik, baizik eta jasan dituen edo indarran dauzkan estatutu ezberdinak bete gabe, baina badauka aitortza bat, ezta? Beraz, nik uste dut zentzu horretan Madrilgo aldaketek ere eragin zuzena izan dezaketela kontu guzti honetan. Orain, atzeratzeak onurarik ez dakar, baina presa asko edo abiada bizian zijoan kontu bat ere ez da, ez? Beraz, ez dakit, hemen joko politikoa egon badago ikusten da, eta transferentzianak badauka zer ikusia horrekin, eta Eusko Alderdi Jeltzaleak nolabait ere posizio bat markatu nahi izan du, hori mai gainean jarriz eta Sánchezekin egora teinkatuz, ez? Guzti hauekin geldituko era, ekin etorra Sarasti, mila esker, goiz honetan zuri ere gurean izategatik. Zuei, bi aster barru izango gara. Minutu falta zaizkigu goizeko 10 izan daitezen eta pasaden larun bateko jardunaldi batean jarri beharra dugu fokua izan ere EH Baik barnekaldeari berezitutako topaketa municipalista buratu zuen 2026ko martxoan herri hauteskundeak dauzkagulako. Beraz, horiek ala, bertan aipatu zirenetan sakotzeko, gurekin dugu, goiz honetan, Txomin Kasteitz, EH Baiko koordinatzaile, egunon? Bai, egunon dei. Beno, jakine dugu, nolako jardunaldia izan zen, hasteko erronkak berak ere aipatu zenituzten, nolakoa da EH Bairen jopuntua 2026ko martxoko hauteskunde horietarako? Bai, hori da, jenduzun bezala arumatean jardunaldiak genituen, eta bertan gure kidegoarekin
hauteskunde jonka partekatzeko momentua izan da, eta bai, guretzat hauteskunde jonka handia dugu martxoan, orai bilabete eskas falta dira, eta beraz buru belarri gaude jonka honen aintzinean, beraz guretzat lehentasunezko jonka da, azken finean egiak direlako egitarren gandiko jubilen diren instituzioak, eta egiez gain, ere bai, Euskal Elkargoko ostaketa bertan erabakitzen delako. Azken finean, elkargoko autetxeak, egietako autetxeak direlako ere bai, beraz, hauteskunde bakarrean, bai per Euskal Herriko instituzio guziak hautatzen dira. Beraz, guretzat, erronka importantea. Horre, aletuko dugu, zer jorratu zenuten larun bateko jardunaldian, kokapen politikoa izan zen ere, aipagaietako bat, hor, aurrekaria daukaguna da, Asamblea Nazional Frantseseko hauteskundeak, hor indarrez berdinen arteko batasuna sustatu zen, ultraeskuinari aurre egin ahal izateko, ez dakit, pentsatzen dut, testuinguru beretsuan jarraitu daitezke, tokiko hauteskundeak ere? Bai, testuingurua bertsua dela ejan ezakegu, azken finean, egiten duen irakurketa da murgilua gaudela krisi anizkoitz batean, krisi sozial-ekonomikoa, krisi ekologikoa ere bai, baina frantses estatuan ikusten denez, azken finean frantses estatutik aratago munduan edo Europan krisi politiko, demokratiko bat ere somatzen dugu, testuinguru horretan bada eskuin muturra eta kontserbadurismoaren gorakada, bada neoliberalismoaren eraso behi bat, zerbitzu publikoen ahultze bat, kulturaren kontrako eraso bat, azken hilabetetan jakin dugu Euskal Kultura Erakundeak kristondiru galera izango zuela, Euskararen kontrako eraso bat ere bai, Euskararen erakunde publikoak aurrekontu ofo apala izango du, Euskararen biziraupena behematzen ez duen aurrekontuak, testuinguru nahasi eta kritiko horretan aurkeztuko gira aurrengo hauteskundeetan, eta erantzunak emateko asmoz, gure iduriko erantzunak toki mailatik etorri behar dira, beraz tokiko instituzioak dira erantzunak emateko instituzioa proposenak, beraz guk horregatik proposamen zehatzak ditugu tokiko instituzio horietarako. Hor, askorentzat ere lehen aldia izango da, akaso, halako afera batean murgiltzen direla, hautetxeak izan daitezkela lehen aldiz, edo izango da ere, esperientzia luzea duen militanteren bat, edo hautetxi lanari dagokionez nolakoa da hau? Bai, hautetxi lana azken finean, bai, lana da, ezan behar da lana dela, bilkurat eta guzti, baina azken finean ekartzen du ere bai personari, ekartzen du, azken finean kolektiboari egiten dion ekarpen bat delako, eta azken finean gratifikazio bat ere ekartzen duelako hautetxi parterak, hori partekatua izan dute hainbat hautetxik, larun batean berean, eta dudan diren militantei eta implikatzeko kezka duten militantei, egin nahi diegun deialdia, aurkeztu, joan batailara, azken finean ekartzen dizulako zuri ere bai, kolektibokizu ekartzen duzu egiari, baina horrek zuri ere aberasten zaitu, beraz, jendeari jana dugu ez dudatzeko, implikatzeko kampainan aurkezteko zerrendetan, eta onerako izango dela. Azkenik ere, beste deialdi zehatz bat ere gauzatu duzue, kasu honetan Henri Etxetori, alderdi sozialistari ere dei egin diozue, Baionan ezkerreko batasunaren aldeko zerrenda sustengatzeko, zergaitik? Hori da, guk azken finean, hauteskunde legegilak aipatu dituzulen, testuinguru zail eta konplikatu horretan, hauteskunde legegilak zerbait frogatu balin badute da, ezkerreko batasunak, Ipar Euskal Herrian, emaitza honak ekar ditzakela. Hauteskunde legegile horietan ezkerra dena baturik aurkeztu zen gu barne, sozialistak barne, eta beste ezkerreko ematelerri barne, eta horrekin lortu genituen 3 diputatuetatik 3. Eta beraz, gure ustez eskema hori da, Herriko Etxeak ere irabaztera ekarri dezakeen eskema. Eta beraz, Baionaren kasua aipatzen duzu, bai, Baionan Henri Etxetok bere hautagaitza iragarri du, Henri Etxeto alderdi sozialistakoa da, ejan behar da, badela ezkerreko dinamika mankomun bat ere bai Baionan, Jean-Claude Iriart EH-ko kidearekin, eta bertan badaudela ere beste sozialista batzu Colette Capdevielle diputatua barne. Beraz, ikusten dugunez, alderdi sozialista zatitua da Baionan, batzu dinamika mankomun horren baitan daude, eta besteak kontra. Beraz, alderdi sozialistari posizio bat hartzea guk eskatzen dugu, noski ezkerreko batasunaren alde,
eta aldela lanjetxetoren lista ez sustengatzea, baina Jean-Claude Iriarten zerrenda sustengatzea. Argiki, ezkerreko batasunak soilik eraman dezakelako ezkerrak Baiona irabaztea. Badi, izango era, gutxinaka gerturatzen datoz eta tokiko hauteskundeak. Txomin Gazteitz, EH Baiko koordinatzailea, mila esker, goiz honetan gurean izateatik. Mila esker zuei. Goizeko 10 dira, egun umelari kontra eginez 10.000 herritar batu ziren larun batean salbuespen politikaren amaiera eskatzeko, sarek Bilbon antolaturiko mobilizazioan Biharamunean, Hendaian berriz 250 lagun inguru elkartu ziren Harrerak eta Baleak elkarteak presoiekin elkartasunen antolaturiko bertso saioan. Itxaso Leon, egunon? Egunon pei egunon entzuleok mobilizazio jendetxorren Biharamunean, preso eta ieslari politiko hoien birgizarteratze prozesuan laguntza eskaintzen duen Harrera elkartearen aldeko bazkari eta bertso saioa iragan ziren igandean Hendaian. Hendaiako merkatuaren gelan antolaturiko bazkarian 90 lagun baino gehiago elkartu ziren eta ondorengo bertso saioan berriz 250 bat inguru. Bi elkarteek eskerroneko hitzak izan dituzte egutegian bere tokia egin duen ekimen honekin bat egin duten herritarrentzat. Urteroko hitzordu bilakatu da dagoeneko Harrera eta Baleak elkarteek elkarlanean antolatzen duten hitzordua punta-puntako bertsolariak bertaratzen baitira eta aurten ere halaxe izan da. Hain zuzen Maialen Lujanbio Zugasti, Ekin Ezapiain Arlegi, Unai Iturriaga Zugazartaza, Amets Arzailu Santia eta Jon Baia Soriak kantatu zuten igandean Hendaian eta Aimar Karrika Iribarrenek eman zituen gaiak bertsozaleak asebete zituen saioan. Ipar Euskal Herriko Harrera elkarteak askotariko laguntzen ematen du preso hoien mesedetan, lana, etxebizitza, osasuna, administrazioa edo erretretari buruzko desmartxetan eskukolpea proposatzen die elkarteak espetxean izandako herritarrei. Egun 50 bat pertsona laguntzen ditu eta baliabideak eskuratu ahal izateko Hendaiako bertso saioaz gain beste 11 egitasmo ere bultzatzen ditu, hala nola herrietako festetako bazkariak edo arte erakusketa eta salmentak. Eta gabonetan sinatuko du Ursula von der Leyenek Mercosur akordioa Paraguain, ostiral honetan Europar Batasuneko 27 herrialden gehiengoak tratatu komertzialaren alde bozkatu zuen 25 urteko negoziaketen ostean. Testuinguru honen baitan gaur goizean kontatu dizuegu errepideetara joko zutela Euskal Herriko laborariek, Araban Ataka elkarteko laborariek Abat errepidearen eskuinerreia okupatu nahi zuten bi norantzetan Donerroman milan parean Araiatik gertu, bi norantzkoetan 8 arratsaldeko 6etara, baina kontatu behar dugu ertzaintzak bidea itxi diela eta ez diela autobidean sartzen utzi EITBek zabaldutako informazioaren arabera. Orain nekazariak zer egin aztertzen ari dira eta karabana bat egitea eta autobidean beste nonbaitetik sartzea daude mai gainean. Dena den ertzaintzak dispositibo zabala jarri du martxan eta oraingoz ez dago autopilaketarik. Bestalde Ipar Euskal Herrian prefeturak protestak debekatu ondoren azken momentuan ekintzaren tokia aldatu dute ELB, Konfederazion Paixan eta Modef sindikatuek. Maizikan eman dute hitzordu berria Bokaleko portuan. Prefeturaren debekuaren ostean, iesian joan direnak A63 errepidean izan diren laborari sindikatuak dira. Gaueko ordubietan utzi dute A63 autobideko blokeoa Jean-Marie Girier prefeta bertan izan ostean. Eta bestalde Donald Trumpek ziurtatu duenez, Ameriketako Estatu Batuetako armada oso serio aztertzen ari da Iranen asteak daramatzaten gobernuaren aurkako protesten aurrean eman beharreko erantzuna. Irango agintariek marra gorria zeharkatu dutela uste du mobilizazioetan 100 pertsona hil ostean. We may meet with them. I mean, a meeting is being set up, but we may have to act because of what's happening. Alaxe esan du agintariak, bilera dutela hitzartuta, baina jardun ere beharko dutela. Agintariak ez du xehetasunik eman nahi izan zer egingo duen, non egingo duen erasoa, eta ordutik orduero txosten bat jasotzen ari dela eta erabaki bat hartuko dutela berretsi du. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepideetatik datorkigun azken informazioa dugu. AP8an Baionako norantzan trafiko ugaria dagoela 0 eta 9 kilometroen artean, bestalde autopilaketak amaituta N121A errepidean. Eta eguraldiaren informazio ere jasoko dugu, kasu honetan Iker Ibarluzerekin.
Eguraldi lasaiak jarraipena izango du asteari ekiteko. Goizean erditako mailako hodeiak agertuko dira zeruan, baina ostarteekin tartekatuko dira eta eguraldia atsegina izango da. Eta arratsaldean beste horrenbeste izango da, erditako mailako hodeiak ostarteekin tartekatuko dira. Hodei hauek ez dute inolako ondoriorik ekarriko eta eguraldi lasaiarekin emango da arratsaldea eta halaxe amaituko da eguna. Haizeak hego mendebaldetik joko du, baina indar hartuko du bereziki egunaren bigarren zatian eta bolada zakarrak edo oso zakarrak utziko ditu bereziki mendebaldean haizegunetan eta mendi inguruetan. Temperatura minimoek gora egingo dute, orokorrean 3 eta 10 gradu bitartean errendituko dira. Maximoek aldiz koskatxoa da ere behera egingo dute, Kantauriar isurialdean 11 eta 14 gradu bitartean errendituko dira maximoak. Eta hego isurialdean aldiz 7 eta 12 gradu bitartean temperatura maximoetan baxuenak, Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean. Guzti hauekin aldituko era. Eskerrik asko Itxaso. Eskerrik asko Pegi. Eta Jon aurretik agurtuko ditugu bigarren kafeako kideak. Goiuri Ezeiza, egunon? Egunon. Zer moduz? Ondo, mentxe gaude astelena, badakizu, astelenetan bizitzeko gogoa izatea iraultzaia dela esaten dula Oleia Intziartek, eta gaur Oleia Intziarteren urtu betetze eguna denez, pixka bat iraultzaia sentitzen gara. Hori, iraultza pixkatein beharko. Jakin nahi dugu, nolako kontuak aipatuko dituzu gaurkoan? Begira, gure sukalderi maitea den Lander Kornago etorriko da, eta hitz egingo dugu, ea zer gertatu den, orain sukaldeetatik pasagarela mikrouinetara, eta zergatik duen horrelako arrakasta aurrez prestatutako janariak, ezta? Hau da, erosotasuna edo kulturaren galera. Horixe galdetzen dugu berak, eta azalduko digu, zergatik diren orain asko zoikoagoak, 3 minututan prestatzen diren jaki hauek, gure supermerkatu eta dendetan, beraz, gai benetan interesgarri horrela arrapaladan bizi garen ontzako. Hori hasteko, gero astelenero bezala izango dugu puri-purian tartea, telesail eta pelikulak gomendatuko dizkizuegu eta gainera Bart Urrezko Globoak ospatu direnez, horretaz hariko gara hementxe Eneko June eta Iruok, ze gainera uste dut irabazi duen abestia asko gustatzen zaiola Juneri, eta horrekin arituko gara, eta horrez gain June, ze gehiago daukagu? 40 minutu rock jaialdiko igor antolatzaileetako bat izango da gurean, eta pixka bat egingo dugu, 10 urtetako ibilbide honen errepasotxo bat, eta iaz izan zuten gora beraren berri ere izango dugu, eta pixkatxo bat horren inguruan eriko gara. Horrelako kontuak. Ondo, adio ongo bera beraz. Eskerrik asko. Agur. Eta gure partetik besterik ez, bihar ere bueltan izango era. Ondo segi, egun politia izan. Naiz irratia.